bai. Atzo, esan, es que aquí no se recogen esas cosas, y ahora no están en la mesa. Claro, Esos dos precios me Oso fina, no? Hostia. Bazio zer euki duik, porque fina...
Siguen quejándose de que no puede ser. Egunon eta ongi etorri xistera.eus webguneko ikusentzule guztiei. Gaurkoan kirolez aldatzen dugu eta boteluzeko txapelketaren emisioarekin ekingo diogu. Hemen daukagu Txomin, egunon. Egunon denairi. Eta, bueno, pixkat ikusentzule kokatzeko, azaldu iguzu zertan datzan labur-labur boteluzeko modalitate hau. Bueno, bote luzeko modalitate hau joko zuzenetako jokotako bat da. Esaten danez, pilota joko zarrenetako bat. Eta, bueno, gaur ikusiko dugun bezala, Europako hainbat lurraldetan jokatzen dena. Eta, bueno, gaur hemen Europako txapelketa jokatuko da. Baina, bueno, beste hainbat lurraldetan ere jokatzen dute. Eta ez dakit, hola sinpleki azalduta, bi taldek parez pare jokatzen duten jokua da, tarteko paretik edo betiko frontoik gabe esan dezaun. Ni gustetenan arabera, tenis zelai baten itxura dauka pistak, hango aldeak trapezio bat dirudi, hemengoa lauki zuzena, eta taldeak harriko dira elkarri pilota botaz. Bai. Eta gero, segunetan non egiten den tantoa, erdiko marra hori mugituko da, eta horren beste hurrengo tantoan,
lehen abantaila lortu duen taldeak zelai gutxiago babestu beharko du. Bai, hoi da. Azkenean hitzez ondo azaltzi ere zaila da ikusi gabe. Bai, hasiera batean bi zelai daude eta gero tantuak lortu ahala zelai horiek esan dezagun tamaina ezberdinetan banatu daitezkela eta hala defenditu biharreko zelaia txikigoa izan daiteke. Horrek suposatzen duen alde ona ikusiz, ez? Eta, bestetik esango nukena, bai, tenisakin, irudi bat edo genezake ez, hau ulertzeko, baina argi utzi nahi nuke, eta nik uste hemen jende asko reala utzi nahi nuke, tenisa hau baino asko ez joko berriagoa dela, eta esan zanetik eratorritako jokua dela. Eta ez dakala zer ikusi, porque hauek ez dakate raketai, palaik ezerrez, esku utxez, protektoria takua badazkate, baina, zer ikusik ez dakan kirola, baina ikusentzulekuak ulertu ahal izateko kirolik ezagunena arlo honetan tenisa da, eta horregatik adibide hori. Ideia bat iteko guztiz adibide ona. Hemen ikusten ditugu jada 6 pilotariak aurkezten, gogoratu modalitate honetan 5-5 kontra jokatzen dutela, eta talde bakoitzak 6 jokalari aurkezten ditu, aldaketak inditzat. Berlikum taldeko jokalariak ikusi ditugu orain, Henrik Kostra, Hans Wassenaar, Schoer de Jong, Tit Stentra, Kees van der Schot eta Eno Kingma. Hauek dira Holandako jokalariak eta Belgium Jouzeko taldeak jokalaria barkatu William Casart, Devan Casart, Matthias Gossens, Tanguy Matellar, Corentin Feinart eta Corentin Wattier. Ikusiko dugu zer nolako ikuskizuna ematen diguten. Hoi da. Gogoratu, mundu mailako Europako barkatu txapelketa dela hau. Hoi da, eta kasu hontan Herberetako talde bat, Holandako talde baten kontra. Adibidez guantxe, ikusten ditugu juezak pelotarien eskutako babesak behiratzen aidia, legiai daukionez babes horiek definituta daude eta ez dute uzten maila bitako kapa baino gehiago jartzen. Eta behiratu berreko gauzat izaten da, bestela badirudi keja iten dutela taldiak elkarren artean, aldeko puntu alditzakelako ez, tako gehiago sartzia eskutan, babesa iten dulako azken finean. Eta goratu Berlikum taldea egungo Europako txapeldun ordea dela. Hauek izango dira gaur partida irabazteko favoritoak? Ez dakit, nik uste partidua beha ikusi merko da. Belgikarrak ere talde indartsua ekarri dute eta ikusi egin behar, ezta? Holandarrak lehengo urtean ere txapelketa politia eginak dira eta ia, zaila izangoa. Eta hor ikusten ditugu jada epaileek irizketan eta orain takoen ari dira, ez? Iru, bi, iru. Baina azkenean iruditzen zait balekotzat eman diela, ezta? Partida astera joala edo ematen du. Orduan ez dute oaingoa mintza trampaik edo inik izango. Sakerako prest ikusten ditugu belgikarrak eta ikusten duzuenez zelai guztian kokatu dira jokalari guztiak. Naiz eta zelaia bi arlotan banatuta egon, eroketa lanak iten nahi dituk, nik uste. Guaindikan. Baina gero goratu, marra hori gainditu dezaketela jokalari. Orduan ez harritu ikusentzule hoi, ikusten badituzue Holanderren artean, Belgikarrak edo alderantziz, azkenean mugitu daitezkelako. Azkenean kantxak muga batzu definitzen ditu, baina muga horiek esan dezan pelota jokuantzako diela eta jokalaiak muga horiek pasa ditzazkete ben honeako baldin badia. Eta berez modalitate honek nik ikusitako partiden harira eta hori
sakea egiteko harri bat erabiltzen da normalean. Gaur ez dugu ikusten, beraz sakea airetik egingo dute. Hortan badituk modalidade, esan ezan bote luzeak, baditula modalidade ezberdinak, eta hemen Euskal Herrian jokatzen den modalidadean bai saki egiteko, botia egiteko, botarria edo deitzen den harri hau erabiltzen da. Esan ezan modalidade internazional bat edo definituta dago kasu hontan, eta kasu hontan botarri gabe egiten da saki, ezta? Esku batekin eramateute pelotaiak eta zuzenian joitute, inungo pumpa edo boteik eman gabe. Eta beste berezitasun bat dakana kirol honek, aire librean egiten dela, eta gaurko kasuan paraje ikusgarri batekin. Bai, ez dakit inoiz olako tokitan atxu izango dian jokatzen, egia esan inbiri pixkat ere ematen dula esango nukenik. Okerrena ize pixat iteula, eta bueno, hori azkenean ikusiko dugu, pelota txikia da, eta horren bestez, haizeak pixka gogor jo ezkero, ez dakit desbideratzeko beldurra egongo den. Ez dakit zertainoko eragina izan dezaken, nik uste partiduak aurra jona ala ikusiko dugun gauzat izango dela. Bueno, hasiera batean alare ez zait iruditzen eragin handik izango honik, Baina, ikusiko dugu. Bueno, pare bat pilotak etorri dira honuntza eta ikutu ditugu pilotak ere, eta esan beharra dago, pilota leunak, arinak eta txikiak direla. Bai, 40 gramoko pelota txiki batzu dira, tamainai dakionez, golfeko pelota baino txikixeo, pixkat, igual izango ja, eta larru goxoz estalia daude. Gero bote handikoak eta dira, baina pelota politak. Eskuan da, gu otxuta gauden pelotakin aldeatuz, eskuan da gehiago sartzen den pelota bat da, hasiera batean, tamaina txiki horrengatik, baina kanpoko talde hauek guztiz otxuta daude, joko honta eta pelotarare bai. Goratu gaur bi finalerdi eta finala izango ditugula, eta aurrengo finalean Parcent, Valentziako taldea izango dugula, eta Basrode berriz ere Belgikarrak. Belgika nagusi modalitate honetan, aurten? Aurten mintza bai, bi finalerditan bi talde ikusiko dugu, ia finalea zein iristen dian. Iaz ere oker espanaiz Belgikar batzuk irabazi zuten txapelketa, eta ia ba. Bestia, aipatu bergenukena nahi dutzait, Xabier, jokuta jokatzen dela, kasu honetan. Tenisen bezala jokuta jokatzen da. 15-30 eta 8. Eta jokua gero, eta gero 8 jokutara. Hoi ere, azkenin arraro egiten zaigu ez, hasiera batean, pelota munduan, baina badira joku batzu jokatzeko modu hori erabiltzeutenak. Bestetik, esan, badirui partiai hasiera ematea ikuaztela, esan, sakia iteko garaian, leheno Xabik aipatu duen trapezio horren barruan, bada beste lauki moduko, lauki bat, eta saki egiteko garaian, lauki horren barruan jo berdu pelotaiak pelota. Gero korrika joanez atera leike, baina kolpia bera karratu horren barnean jo berdu. Esan trapezioan urrutineko puntuan daola karratu hori. Eta ikusentzulei gogoratu, naranja elastikoarekin ditugula Berlikum taldekoak, hauek holandarrak dira, eta Belgium Joe taldea gorriz, eta bada jokalari bat beste elastiko bat duena, dirudienez eta esan dutenan arabera kapitaina dena. Hori entzun dut, ez dakit. Noraino dute, egia, baina, voleibolen antzera izan lehike egia. Horra atera dute sakea holandarrek eta Belgikarrek erantzun, eta kasu honetan adibidez, Belgikarrek lortu dute arraia bat. Oain epaileak adierazi du, eta aurreneko zenbaki horrekin adierazten da aurreneko arraia dela. Oaingoz markatu inda arraia eta berdin jokatzen jarraituko dute jokalaiak. Gero aurrerago arraia hori jokatuko da, hala azalduko dugun bezala. Beraz, biharren kintzia asteikoa eta sakia hemen dator. Atera dute holandarrek, erantzun Belgikarrek, eta gogoratu, pilote irteten den unean, hor jartzen dutela
bertan markatzen da arraia, ezta? Kasu honetan ere epaileak bigarren arraia ere markatu du, eta bi arraia lortu dituztenez, taldiak zelaiz aldatu ingo dira. Eta orain arraia horiek jokatuko dira. Nik uste ikusliak ere pixkat laguntzeko, epaileak 3 poste edo zutabetxo dituzte, eta zutabetxo horien gainean ikurrina bat edo kokatzen dute momentuan ze zutabe den erreferentzia jakiteko. Zelai erdia non banatzen den. Zelai erdia edo zelaiak nun banatzen dien adierazteko. Beti ez baitia erditika banatzen. Orduan, kasu honetan, ikurrina da zelai hasiera batean Belgikarrek zelai handiagoa dute babesteko, baina ikusko zer den. Atera dute sakea, erantzun holandarrek eta belgikarrek hartu dute. Belgikarren aldeko 15 izan da. Belgikarrek, holandarrek ez baitute lortu bat zenbakiz adierazita zegoen arraia hori pasatzea. Alegia, arraia pasa aurretik Belgikarrek pilota gelditu ahal izan dute. Hori da. Biharren arraia jokuan. Eta holandarren aldeko 15a. Kasu honetan berriz, Belgikarrek ez dute lortu arraia baino lehenago pilota gelditzea. Ezan, kasu honetan holandarrek aldekoa handia zuten, babestu beharreko zelaia, luzian 4 metrokoa zelako. Gogoratu, pilota hartu egin behar dutela edo arrasean joan. Pilota geldirik. Naiz pelotak bi bote eman, jokoak jarraitu iten du, arrastan dijola. Pilota guztiz gelditu behar da. Kasu honetan adibidez, Belgikarrek kalera bota dute zuzenian sakia, beraz, holandarrentzako 15a. 30 eta 15 holandarren alde. Hori da, eta oraindikan lehenengo jokoan gabiltza, horren bestez, emaitza utzean da, bakarrik. 15 eta 30 direla holandarrak nagusi. Zuzenean sakea kanpora botatzean 15a deusestatu delako. Deusestatu. Sakia zuzenean kanpoa jondenez, boteik ez du eman kantxan barruan, beraz zuzenean txarra, ez dago ez arraiaik eta ez ezer, eta 15 kasu honetan erreferantzako. Ordoa Belgikarra berriz ere sakea egitera, eman dio pilotari, barruan ipini, eta holandarren errefera, esan dezaun erdiko marra baino desente aurrera, arraia kokatu dute, eta gero aurrerago bi arraia lortu ezkero edo bi taldetakoren bat 40 iritsi ezkero arraia hori jokatzen hasiko dira. Betire bi taldeak kantxaz kanbiatuta. Biharren sakea egin du. Biharren sakea, gora, barruan, erantzun holandarrek, eta hartu dute pilota Belgikarrek. Eta bigarren arraia kasu honetan. Bi arraia direnez, arraia pasa edo esaten termino bat duk. Eta orain bi taldiak kantxaz aldatu ditu. Orain holandarrak sakian. Eta orain ikusten dugu, bi eren pasatxo jarri dutela zelai erdiko marra. Hoi da, bi arraiak kasu honetan altura beretsuan dituk. Eta bai, esan dezaun 3 erenetatik 2 holandarre babestu beharko dituzte saketik. Eta Belgikarre berriz, azken erenoi errestotik. Ikusiko, Sebastian, hor dator holandarra sakatzea. Horra berotze ariketak prestatzen sakerako. Egin du sakea, luze, zuzenean. Eta zuzenean kanpora sakea, beraz. 30 berdinketa. Belgikarren alde. Eta leheneko 15a aldeko lortu dute Belgikarrek. Eta orain ikusiko dugu, erabaki horra, 15 erabaki horra. Eta Belgikarrek esan dezakegu nahiko aldeko dutela zelai gutxiago babesteko daukatelako. Hasiera batian bai, baina bueno, sake on bate gauzak zaildu lezkioke Belgikarrei. Zean ere, luze atera du aurrekoa, hau ere luze, erantzun.
horra erantzuna. Eta holandarren aldeko kintzea. Belgikarrek sakea erantzun dute, agian nahi bezain luze ez. Holandarrei aukerako pelota ditu zaie eta bolea hon batekin arraia pasatzeko gai izan da. Belgikarrek ezin izan dute erantzun. Beraz, 40garren kintzea Holandarren alde, 40 eta 30 Holandarrak aurretik. Eta goratu, aurreneko jokoan gaudela, 8 jokutara izango dela partida. Eta leheneko finalerdia eta jarraian bigarren finalerdia eta finala erantzun dute Belgikarrek. Bai, eta arraia lortu dute Holandarrek. Kasu hontan adibidez, bi taldetako bat 40 kintzetara iritsia zanez, Holandarra kasu hontan, arraia bakarrakin ingo da zelai aldaketa hori. Arraia lortu dute, arraia pasa izangoa, eta orain arraia hori jokatuko da. Beste gauzat gustatuko litzakeena esatia da, arraia jokatzen aidian bitartean, ezin da beste arraia bat lortu. Alegia, arraia jokatzen aidienean, tantua bukatzen denean, beti kintze izango da. Talde baten edo bestian alde, baina beti kintze izango da. Ezin izangoa beste arraia bat lortu. Kasu honetan arraia jokatzen nahiko dira, beraz. Horra Belgikarra, sakea egitera. Luze, baino zuzenean kanpora. Beraz, jokua Holandarrentzat. Bat eta huts. 8 jokutara den partida. Eta epailea horrari da Belgikaren entrenatzaileari esaten. Zelai barruan ezin dula sartu. Ohikoa den bezala. Hoi da, bai. Azkenean pelotaiak nahiko dira zelai barruan. Aurreneko joku hontan Belgikarrak nik uste beak galdu dutela jokua, bi sake kale haute dituzte eta sake horiek utsein izanak markatu aldia, ezta? Joku berri bat, berriz utsetik eta ia ba. Orain Belgikarrak izango dute sakea. Luze eta kanpoan. Bai, okera izan ez, kanpoa eman dute. Marratik oso gertu izan dek, baina falta berriz ere saketik Belgikarrek. Oker ezpan naiz, eta Belgikarrek kasu honetan sakalaria aldatu indute, jokuro oker ezpan naiz sakalaria aldatu berri izaten da. Azkenian, taldeko jokalari guztiak sakia egin dezaten partiduko momentu batean. Eta bolea bikain batekin metro desente lortu ditu Holandako taldiak. Ez da, noantxek kantxa erdi parian markatu dute epailiek aurreneko arraia hori. Ez da, oaindik aurreneko arraia danez, hasierako zelai mugatan jokatuko da urrengo kintze haure. Eta ikusko dugu, ia biern arraia lortzen den edo kintze bat lortzen den. Horra Belgikarra, horatu pilotak ez duela bote luzea, beraz, bolea nahiko txiki bat botata zaila erantzuteko dela. Azkenean pelota txikia duk eta nahiko bizia eta kontrolatzen ez oso erresa. Beraz, boleaz jokatzia alternatiba seguru xamarra da eta hortan saiatzen dira, ezta? Hauek bolea hori oso ondo kontrolatzen dute, jokalari hauek, eta, horti dator behan konfiantza bolea sartzeko erabat. Biharren arraia bat lortu dute, biharren hau aurrenekoa bezain txukuna ez du hasiera batian, eta arraia pasa, Holandarrak berrize sakian ditugu gain. Nik gustatzen zaidana, nola joaten diren jokalariak zuzenean marrara, esatea epailei, hemen da, arraia hemen da. Zentimetro bakoitza garrantzitsua da. Bai, azkenean behaiek dakite pelota nun gehatu den ongi, eta ez dakit, kasu batian biharroa da aurreatzen igual saiatuko dira, ez? Ikusi deunez, sake oso zuzena indute Holandarrek, altura handi gabe, baino urrutira, eta Belgikarrek ezin izan dute erantzun. Airez ez dira sartu, eta botia kantxa barrenean eman ostian, pelotak buruz gain pasa ditu jokalari guztiak.
Beraz, 15 Holandarren alde, biharren arraia jokoan orain. Utz eta 30, Holandarrak aurretik, eta jokuetan bat eta utz. Atera dute, erantzun, eta zuzenean kanpora, hirugarren 15 barkatu, Bai, utz eta berrogei eta utz. Holandarrak sendo hasiera honetan, Bai, sakia ondo zainduz, sake onak eginez, eta badirudi indartxu hasi dela. Aukeran dute jokua egiteko, berrogei eta utzekoakin markagailuan, ikusiko deu, ia zerrateatzen da, baina bueno, aukera ondia dituzte aurre egiteko. Horra, Holandarra sakea egitera, gogoratu modalitate hau mundu mailan asko jokatzen dela, eta Espainian ere, Valentzian arrakasta handia duela. Atera dute sakea, erantzun, bere jokalariari jo, Eta kalera berriz ere pelota, berez biharren jokua Holandarren alde. 2 eta huts, eta ikusentzulei gogoratu, markagailuan daukagun tokian, akats teknikoengatik 3 zutabe daudela, baina bueno, 2 bakarrik erabiliko ditugula, lehenekoa jokoentzat, hau da ikusten duzuena 2 eta huts, eta urrengoa 15ak adierazten dituena, eta hirugarrengoari jaramonik ez egin, markatu norbaiti eragozten badio, arazo teknikoak dira, eta bueno, horren aurrean ezin dugu ezarrin, gogoratu leheneko taula jokoentzat, eta bigarrena 15entzat. Horra Holandarra hirugarren joko honetan sakea egitera, atera gora, barruan ipini, erantzun Holandarrek, Belgikarre barkatu, eta horra. Eta Holandarrek nahiko urruti lortu dute, kasu honetan ere arraia, bai. Paliak hor markatuko dute, eta goatu berriz, hau aurreneko arraia da, utsian da markagailua, beraz, biharren arraia bat biharko genduke kasu honetan, aldaketa bat, kantxa aldaketa bat iteko. Biharren sakia itea joa Holandarra, kasu honetan ere, sakatzailez aldatu dute beste joku bat danez, eta hemen txeator. Atera du luze, erantzun Belgikarrek, berriz ere Holandarrek, erantzun, eta hortxe, hartu dute, eta kokatu dute erdiko marratik hurbil. Bai, kasu honetan, Belgikarren sakian erantzuna oso ona izan duk, metro desente lortu dituzte luze, eta hortik ondorio nahiko arraia, erdiparian dagoen, kokatuta dagoen arraia bat lortu izana. Hasiera baten, leheneko arraia nahiko zaila defenditzeko izango dute Belgikarrek, baina bigarrengoa nahiko... Bigarrengoa erresagoa ematen ez. Aldez aurretik erresa dirudi, Bai, gero jokatu egin behar. Hoi da. Ikusten deunez, ezta, sakiak garrantzia handia du joku honetan. Lehenekoa kalera. Berriz ere, utsein egin dute Belgikarre sakia, ez da biltza oso fin, eta esango nuke 15 desente aidiala errealatzen sakia utseinez. Bueno, Utsa eta 15, Holandarren alde, aurreneko esateko, hobe leheneko akatsa sakekoa, arraia horretan egitea. Defendatzeko zail zutena, honetan, finago aritu beharko du, izan ere, nahiko aldeko dute aldez aurretik. Horra, sakea, barruan kokatu, erantzun. Oso erantzun ona Holandarren aldetik. Eta barruan gainera, esan zelaia trapezioa denez, zabaltzen joaten da atzeari joan moe einean, eta pumpa barruan indu, beraz Holandarren alde. Komentatu dugu, ezta? Belgikarrak hasiera batian aldeko arrai edo zutela, babesten erresagoa zuten zelaia, baina ikusi dugu, Holandarrek ikeragarrizko errefera baten bitartez, jokalari guztiak buruz gain pasa eta behantzako 15 lortu dute. Hor, ikusi dudana arabera, ez dut esango kexati zegoela Belgikarra, izan ere alde horretan marra, bueno, lurzoruak hori dauka. Hau da, aldez aurretik geneukan lurzorua eta horietako marra batek, konfunditu egin diola. Baliteke, baina bueno, ez da zertainoko traba izango ere. Bitartian ikusi deunez beste sake bat utsein dute Belgikarrek,
Beraz, markagailuan utza eta 40. Berriz ere... Beste huts bat, bai. dagoeneko 5 bat badijo azti. Bai, Belgikarrak. joko hontan bi aurretik beste 3 eginak izan dituzte, 5 gutxinez. Bai, Holandarrak berriz aukerako jokua, okintziak baliatuzkio jokua lortzeko. Sakea egin du, barruan ipini, erantzun, eta orain, ari dira bi eskuekin eman diola, ikusiko dugu. Kasu honetan bai, kexu zian Holandarrak, bi eskukin eman ote dion pelotai. Esan dezagun, bi eskukin jotzen den momentuan pelota, 15 da zuzenian talde aurkari jantzat, ez baitu balioa bi aldiz jotzen delako, Pierre edo deitzen den terminoa da, ez da, epaileekin komentatzen nahi dira, erabakitzen ia bi eskukin jo duten pelota edo kolpe bakarra izan den. Epaileak argi esaten dute, daukatela esku batekin jo dutela, beste eskuarekin lagundu egin diola esku horri jotzen, baino pilotari esku batekin jo diola. Bai. Beraz, ez dakit zein izan den hartu duten erabakia. Pilota kanpora joan den tokian ipini dute arraia. Nei personalki nahiko kolpe dudosoa iritu zaiak, Bi esku bat bestean... Epaileak aurretik ikusi duenak, azkenean guk hemendikan bere gorputzarekin eta zailtasun apur batzuk ikusi ditugu horretarako, ikusteko ongi, baina epaileak aldez aurretik ikusi duela erabakia ziurra eman du. Bueno, ez dakit, baleko kolpia eman diote eta arraia markatu dute. Eta horatu, 40 puntutan daudenez, hor leheneko arraia ipini dutela. Sake bika ematen ostian, errestua zuzenian kanpoa bota dute Belgikarrek, eta alegia ez du boteiko kantxan barruan, beraz 15 zuzenian Holandarren alde eta 3 huts. Eta bueno, eta hor ari dira epaileak, esaten erabakia aurreko tantoan, bueno, zerrikusirik ez du izan tantoan, izan ere azkenen Holandarrek eraman dute tantoa, baino orain epaileek epaile nagusiarekin hitz egin ondoren hartu duten erabakia. Jokoan ziar duda batzuk sortzia normala duk, pelota oso txikia, nun zer nola jodioten ikustia ez guztiz erresa, eta hortik epailei ere sortu zaizkien duda batzuk. Bitartean laugarren jokoa ere ekin diogu, Holandarraen sake baten ostian Belgikarrek erantzun ditek, eta bueno, erantzuna esan ezagun, bueno, ez da txarra, baino guztiz ona ere. Aurreneko arraia guan hori, oain biharren sakia iteziak Holandakoak. Hor da Holandarra sakearekin, altura gutxikin, baino luze, erantzuna, eta hor hartu dute pilota, hor gelditu dute, eta gogoratu berriz ere, naiz eta 3 bote eman, pilota gelditu egin behar dela. Bai, eta gelditu duten puntu hortan markatuko da arraia. Nei asko gustatzen nahi zait Holandarren sakia, altura hundi gabe, esan ezagun planoxo joten dukela pelota, baino eta luze. Bai, aldi berian luze, eta Belgikarrak errestuan sartzeko zailtasun dexente dituztela iruditzen zait. Eta batez ere, sakea barruan. Bai, orain artean denak barruan indizkitek, eta gaina sake ona. Plano xamar, indartsu, ikusiko dugu. Orain Belgikarren aukera, ikusiko dugu, barruan kokatzen duten. Bi arraia lortu dituzte, arraia pasa, taldeak kantxezalatu dira eta jarraitute. Eta beste sake bat kanpora. Bai, eta ja ez dakit, baditu 6, 7... 6 gutxienez bai. Nik uste hasiera honetan behintzat aldia markatzen nahi dira, falta horiek, ez dakit. 3 huts jokuetan, eta ja 15 bat dute
Biharren arraia jokuan, kasu honetan, hasiera batean Holandarrek zelaizati asko ze txikiagoa babesteko, ikusiko diu, ia ze pasatzen. Sakea. Boti utzi dute. Eskerrez erantzun, eskuinez ere Belgikarrek. Eta bai. Kasu honetan, Belgikarren alde kintzia, ezta? Normalian esku bakarrian jartzen dizkitek, pelota hauek, esku bakarrakin jokatzea haututaz ere. Kasu honetan, errestua ezkerreko eskura etorri zaiok, etziok nahikoa denboa eman eskubizko katzeko eta errestua patxaltxiagoa izan dek. Belgikarrek hori baliatu ditek pelota arraiaz bestalde pasatzeko eta kintzia lortzeko. 15 berdin. Horatu hori, azkenean hainbeste hilarak kokatuta, azkenekoak ez zuen espero pilotari ematea eta horren beste ez, eskerrez erantzun diola. Erantzun Holandarrek eta lehenengo botean jodio eta ikaragarri arraia ona lortu ditek kasu honetan Belgikarrek. 5 metro eskas izango dute gero babesteko. Gutxigo, 3 bat metro edo esango nuke, asko jota. Hasiera batean oso aldeko arraia. Eta horra, bigarren arraia ipiniko dute. Ea horrelako beste sake bat lortzen duten, apurka konfiantza hartzeko, batez ere euren jokoan, izan ere hasieratikan egindako 6-7 sakeko akatsek, jokoa bastante mugatzen die. Sake egin, altura. Sake luzia. Eta Holandarrek kasu honetan erantzun nahiko motxa. Eta biharren arraiak, hasiera batean bi arraiak nahiko aldeko, 10 bat metro gehiengo. Bai. Ja, ikusiko dugu, Holandarrak nahiko txukun sakatzen nahi dituk, lehen hori sakez kintze pare bat lortu izkitek, eta ia hasiera batean alare. Aipatu bezala, sakean duen garrantzia, orain hauek aterako duten sakearekin, altura labur batekin erantzuteko zaila izaten delako. Eta zuzenean barruan kokatu. Pelotak karga ekartzen dik, abiadura desentiare bai, eta hortikan, Belgikarren zailtasuna sakia erantzuteko. Presta jokalari Holandarra eta hemen dator. Sakea egin, barruan, eta begira. Eta bai, kasu honetan nahikoa ziten marraren aurretik pilota gelditzia, ez ditek lortu airez kolpeoi jotzia, botia emandik eta Belgikarrak buruz gain pasa dizki. Beraz, kintzia Holandarren alde. Eta hori, 3 metro zituztela babesteko, hori psikologikoki kolpe handia izango te da Belgikarrentzat, orain ikusiko dugu, Holandarra bigarren sakea egitera, altura onditxoarekin, barruan kokatu, eta hau ere, Belgikarren alde, bi kintzeak Belgikarren alde, 15. Kintzeak Holandarren alde, ez? Holandarren alde bai, barkatu. Belgikarra etzakit, nahiko patxa alasi ditu nik uste hasiera hontan, sakez esan duen bezala ez ditek asko asmatzen, eta Holandarre aldiz sakez asko asmatzen ditek, eta 15 berrogei errestotik ez dute asko asmatzen. Berlikum izenarekin, naztu naiz. Belgikarrak zirela, eta ez Holandarrak atera dute sakea, leheneko akatsa. Bai, falta, kasu honetan sakia, arriskatu beharreko sake bat zin, eta kasu honetan falta. Eta ikusiko dugu batez ere aurreko bi kintzeek zer eragin duten Belgikarrengan, izan ere 3-4 metro eskas babesteko zuten horretan akatsa eginda eta hurrengoan 10 metrokoan ere akatsa eginda, hori kolpe gogorra izango zen psikologikoki Belgikarrentzat. Egin dute sakea Holandarrek, beste falta bat. Orduan kasu honetan 32. Berrogeina berdindurik eta orain bi taldeak
Baina esan ezagun, 2 kintze jarraian lortu behar ditula talde batek jokua irabazia izateko. Holandarrek alde zuten jokua, 40 eta 15-tekoakin, baina 2 xake falta egin ostean berdin duta jarri dira. Esan bezala, 2 kintze jarraian beharko ditu talde batek jokua lortzeko. Tenisen bezala, Jus eta gerokoa. Oso erantzuna Belgikarrak kasu honetan. Boleaz, atzetik eta 3 bat jokalari Holandar pasa dizkik. Eta lehenengo aldiz partidan, erdiko marratik trapezio alderago kokatu dutela arraia hori. Arraia, eta kasu honetan arraia pasa arraia bakarrarekin. Horra aterako du Belgikarrak. Barka, ikusentzulei esan, akatsi bat indutela, hemen bote luzion goaitzen ganean 32 teniseko Jusen baliokidia den joko egiten da. Kasu honetan, txapelketa honetan ez omen da horrelagorik. Horregatikan, oaindikan berrogeina berdin dihoazte, eta kasu honetan, 15 bakarra lortzia nahikoa izan dute Belgikarrek aurreneko joko egiteko. Holandarren errestua zuzenean kanpoa joan baita. Beraz, sakian Belgikarrak bat, eta 3 errestuan Holandarrak. Jokoetan bat eta 3 goratu. Eta orain sakea egingo dutena Belgikarrek. Bazuten garaia, leheneko jokoa lortzeko Belgikarrek. Bai, kosta intzaile aurreneko joko hau ikia, eta hasiera batean joko oso alde ziten Holandarrek, baina 2 sake falta haingoan beak indizkitek, eta azkenean Belgikarren alde jokoa. Lehenengo 2 sakeko akatsak zer nolako zigorra ekarri dien, Atera dute Belgikarrek, Holandarrek erantzun oso txukuna, eta ikusi deu pelota oso urruti gelditu itek, kasu honetan Belgikarrek. Beraz, aurreneko oso arraia txukuna Holandarrentzat. Kolpatu dutela pilota, gero erdiko marraren gainean eman ikutu dela, baina pilota gelditu atzerago gelditu itek, oiek. Atzerago, eta horren bestez, arraia hor kokatzen dela. Hau da, pilota geratu egin behar da. Arraia kokatzeko, sake altua, erantzuna, eta biharren arraia. Kasu honetan, arraia kokatzen da, pilota kanpora joan den tokitik. Pilota gelditu, ala kanpora non botatzen duten, horrek erabakitzen du non ipini arraia. Kasu honetan lehenekoa oso aldeko dute Holandarrek, eta bigarrengoa, ohikoa den bezala, erdibidean kokatu dute. Baina, lehen hori ikusi du, etzeok ikustek, etzeok jakiteik barkatu zenen alde ateako ituken kintziak azkenean. Sake txar batek dena kontra eman dezakelako, adibidez. Bat eta 3 jokoan, utxna 5. joko honetan, eta Holandarrek sakea ekingo diote, egin dute, altura laburrarekin, eta berrize, leheno aipatu dut bezala ez, sakia altura hondilik gabe, alare sake luzia, eta iruditzen zait pixu hondiakin etortze zaiela Belgikarrei pelota, ez dia oso ondo kokatzen airez jotzeko, ondorioz botia uzten ditek, eta botia eman ondoren ez dituk ongi moldatzen. Aurreneko kintzia Holandarren alde. Hor ikusi dugu azken 3. filan zegoena ez dela usartu bolea ematea, eta gero botearekin zail izan duela atzelariak emateko. Horra, bigarren sakearekin, bigarren arraia defenditzeko jokoan. Orain, altura handiko pelota erantzun dute, eta kanpora joan da. 15 zuzenean Belgikarrentzako. Kasu honetan boleaz ez duko oso fina ditu eta kanpo aldeintzio pelotak. Beraz, 15 berdin. 15 berdin, eta Holandarrek izango dute orain sakea, 2 arraia hauek kokatzeko.
Beste berezitasun bat badu joko honek, jokatzeko eran pelotari hauek. Esan izan, gu Euskaldunok edo otuta gaude pelota jotzekoan, gehienetan botia utzi eta azpitik gorako kolpe bat jotziaz. Gero bolez eta gantxoz ere asko jokatzen duk. Bino, azpiko kolpe hori esan ezan oso ongi dominatzen den kolpe bat dela eta oinarrizko kolpe bat gure jokutan. Hauek aldiz, denak goiti jokatzen ditek, ez? Honezkeo jabetuko zineten bezala, sakia azpitik ditek, bino gainantzian dena goitik saiatzen ditu. Goitik bera. Jokatzen, bai. Esan boleaz edo botiboleaz aritzen ditu. Eta gero, azpitik kolpe bat jo beharrekotan, nekezago aitzen ditu. Lanak izatezkitek, gutzako hasiera batean sinplegoaren kolpe bat jotzeko. Azkenean herrialde bakoitzak bere berezitasuna izkik eta ben otxura izkitek, ezta? Horra, bigarren sakearekin, bigarren arraia hau jokoan, eta zuzenean huts. Beraz, 15 Holandarren alde. Ez ditu gai izan Belgikarrak sakiari erantzuteko, botia eman eta ondotik atera du pilota, beraz, Holandarrentzako 15. 30 eta 15. Eta goratu bat eta 3 jokoan nagusi direla Holandarrak. Eta horra, Holandarra berriz bigarren arraia hori non kokatu erabakitzeko sakea egitera. Sake luzea, erantzun dute, eta Belgikarren erantzuna kalea zuzenean. Beraz, beste 15 bat Holandarrentzako. 15 berrogei. 15 doidek eta 40 errestua. Kasu honetan, Belgikarra esagera arraia bat lortua ziten Holandarrek, 40 iritsi ditukenez, kasu honetan, nahikoa duk arraia bakarra, arraia pasa egiteko. Eta orain ikusten dugu, nahiko aldeko dutela Holandarrek arraia hori defendatzeko, baina esan bezala ez dagoela ezer ziurrik kirol honetan, eta arraia hori defendatu egin beharko dutela. Berriz ere, sakalaria aldatu ditek Belgikarrek, leheno hainbat falta inditun sakalaia, badiru konfiantza badikela bere sakian, ikusiko barrenian sartzen diken kasu honetan, eta barrenian sartuare sake hon bat duken, sake hon bat bihar ditek eta 15 hau lortzeko. Sakatu altura handikin, eta oso ondo defendatu dute ongi. Errestu hon bat Holandarrek, boleaz, Belgikarren aurreneko lerrua pasa egin ditek, eta beraz ezin izan ditek marraz aurretik Belgikarrek geratu. Laugarren jokua Holandarren alde, 8 jokutara bat. Lauta bat. Partida nahiko ongi abiatuta, nahiko txuku nahi dituk Holandarrak. Belgikarra baino gehiago dituk guain arte bintzat. Eta horatu, 8 jokutara dela partida hau, lehen finalerdi hau, bigarrengoan ere Belgikarrak izango ditugula, Valentziarren aurka. Eta hor erabakiko da, bigarren finalerdia nork irabazi, eta horren bestez, gero, 3. partida izango duguna, finala nork jokatuko duten. 3 partidak hemen, Donostiako Gros auzoko Sagues esplanada honetan gaudela, eta hor jokatzen ari dela Championseko txapelketa hau. Erantzun dute, eta hortxe pilota gelditu dute. Kasu honetan berriz, Holandarrek ez ditek guztiz erantzun ona eman, nahiko aukerako pelota jaso ditek Belgikarre bueltan airez sartzeko, ala sartu duk eta metro asko lortu izkitek aurrean. Naiz gio, Holandarrek pelotak gelditzia lortu duten. Aurreneko arraia markatu dute, biharren saki egiteaziak kasu honetan Belgikarra. Honek mordoska bat sake egin ditu dagoeneko, eta bigarrengoa altura handiarekin, luze, erantzun dute, eta hortxe, Holandarrek aurrekoa baino metrotxo bat. Biharren arraia ere nahiko toki gole. Kasu honetan, sakiekin geixo asmatu ditek Belgikarrek, baina saki ikusten dunez nahiko difentio, ez? Belgikarrek
altura handikoa. Alturaz aprobetxatzen dituk metro hiek luzian lortzeko. Eta irudipena dut hasiera batean erresagoa dela, bere zailtasunak ere izango dizkik, baina erresagoa izango dukela saki hoi erantzuten, Holandarren sake zuzen eta altura handik gabeko hoi baino. Azkenean, zenbat eta gorago, erorketa garbiagoa da, zuk ikusten duzun non eroriko den, eta pilota beheruntz joan ala indarra galtzen doa. Horren bestez erantzuten hasiera batean errazagoa izango da. Denboa gehiago duk kalkulatzeko edo ongi kokatzeko pelota hortara eta hortik datozte aldiak. Sake egin dute leheneko Holandarrek eta Belgikarrek arraia pastia lortu itegenez, 15 Belgikarren aldekoa, 15 eta huts. Eta 15. Horatu hemen, erdiko marra hori, ikurrina duen makildun marra hori gainditu behar dutela, eta hortik aurrerago geldituz gero, Holandarren zelairago esaten dut, 15 Belgikarrentzat dela. Erantzun sakea eta zuzenean, tantoak 15 Holandarrentzat, 15nako berdinketa. Kasu honetan ez dituk gai izan pelota jo ere iteko, ez da? Bolea saiatu dituk, baina kale inditek, geho botiain eta dena buruz gain pasata berrize 15 Holandarren alde. Ez dira ados ipini inork erantzun, eta azkenean inorkez. Berriz, bi arraia jokatu izkitek, berriz ere, esan zaun, hasierako mugetan jokatuko dela aurreneko 15 hau. Horra, Holandarra sakea egitera, eta erantzun dute, eta kokatu dute arraia hori. Kasuntan arraiare aurreko bi arraian altura beretsuan, ezta? Zema metro eukiko dizkite orain defentsako? 15-20 bat metro nik uste. Gutxixio, hortxe, Zira batean nahiko, arraia txukun, esango duke, Holandarrek gero duteko daitekena, baina ikusi bihar. Hasiera baten. Sakez mina hundi jaite baiziotek bi taldiek elkarri. Betire sakia barrenian sartzen baitek. Horra Holandarra bigarren sakerako, altura gutxikoa, erantzun du atzekoak, zuzenean kanpora, eta 15 Holandarrentzat. Eta kasu honetan ez ditu gai izan boleaz sartzeko, sake horta, boti utzike, bot eta gero erantzun, eta erantzuna zuzenean kalea otatek. Ikusgarria da nola jokalariak sake egiten duenean, guztiak doaz. Esan ezagun, saki egiten diken momentuan, hasiera hortan, jokalaiak erdian, kasu honetan, ikurrinen parian daun marra horren atzetik egon behar ditek. Baina gero, jokua aurrea egiten dukenez, korrika batean aurrea joten ditu, metroak irabazte aldea eta ongi kokatzeko. Erantzuna sakea ona, erantzuna ere polita, eta abantaila, ez da txarra. Biharren arraia kasu honetan kokatu ditek epailiek, eta aurrenekua jokatuko. Esan ezagun, aurrenekua hasiera batean behintzat Holandarrek hobia ditekela defenditzeko, metro gutxigo edo zela txikigoa defenditzeko, eta biharna berriz beste 5 bat metro edo 7 bat metro gehiago babestu jarri izango izkitek. Eta beti esan ohi dugun bezala, gakoa sakea da. Eta ikusiko dugu Belgikarrek orain zer nolako sakea egiten duten. Gogoratu 15 eta 30 dijoaztila, eta jokuetan 1 eta 4 Holandarrak nagusi sakea egin dute. Barruan Ez, sakea falta izan duk, beraz Holandarren aldeko 15 eta beste akats bat saketikan. Espaldi ez zutela sakez kale egin, baina berriz ere. Sakiak 15 eta 40 errestuak. Holandarrek berriz ere aukera desente joku hau ateratzeko, baina ikusin behar, oraindik jokatzeke dauta. 1 eta 4 jokuetan, sakea egin du, luze,
Erantzun Holandarrek, oso bikaina. erantzun ona, eta arraia pasa itekenez, aldeko 15 berriz ere, beste joku bat, 5 eta bat, oso ongi bideratu itek Erantzun partidua. Bai, boleaz, ondo gozatuik, eta arraia ez ezik, metro ezente pasaizki geratzea. Eta altura erdi horretan, erantzuteko oso zailtasun askoko pilota, kokatu du hor. Eta, bueno, pues, ikusten dugu, psikologikoki, holandarrak nagusi direla, eta belgikarrak apur bat burumakur. Bai, bihar bai, hala da, ezta? Nahiko hasiera traketxe indike belgikarrak, holandarrak berriz fintxamar haidituk, eta markagailu horren adierazle, ezta? 5 eta baziestek, oso ongi bideratuta partida, ikusi bihar oraindik, ezta? Bitartian belgikarrek berriz aurreneko sakia inditek, holandarrek erantzun eta aurreneko arraia hoi. Lehen, arraia guztiak azkenin orokorria distantzi beretsuan mutzen dira, ezta? Hori da. 10 metroko zona batian. Azkenean, bigarren eren horren barruan kokatzen dutela arraia orokorrean. Bai. Bigarren sakea egin du, altura handiarekin. Erantzuna holandarrena. Erantzuna kasu honetan patxaltxiagoa izan duk, eta arraia kaskarragoa holandarrentzat, belgikarrentzat, arraia txukuntxiagoa babesteko. Babesteko metro gutxigo dizkitekelako bi arraia izan dituk, berriz arraia pasa, kasu honetan holandarrak sakera eta errestora belgikarrak. Ikusi bihar, bi arraia hauek zenek ateatzen ditun, jokua utzian diu eta jokoa hasiera on bat emana izango ziotek bitaldiak. Gogoratu esaten ditugula holandarrak eta belgikarrak, baino taldeen izenak Berlikum eta Belgium Youth. Berlikum holandarrak eta Belgium Youth aldiz belgikarrak. Eta, bueno, izenak, taldeen izenak esan beharrean, adierazgarriagoa da eta errazagoa egiten zaigu, holandarrak eta belgikarrak esatea. Ulertzeko ere erresagoa dalakoa. Holandarrek erantzun eta berriz arraia. holandarren aldeko 15, ez? Sake on bati nahiko txukun erantzun ziotek belgikarrek, bino aukerako pelota gelditu zaie holandarrei eta bolea on batekin arraia pasatzeko gai izan dituk. Azkenean, 15 holandarren alde, 15 eta huts. Edo esperantza. Esaten ari garena, ez? Belgikarrek gehiago jokatzen dute pilotari altura ematen, eta holandarrek aldiz abiadura esango dugu. Holandarrek eta ordun holandarrek erantzuteko errazagoa dute eta belgikarrek aldiz zailtasun gehiago, 15 orain zuzenean. Eta azkenean, hasiera batean, lehen esan dugunez, bi arraia nahiko txukuntzi zituzten belgikarrek defenditzeko, baina bi 15 holandarrak lortu izkete, ez? Bi sakeon, biharren kasu honetan, errestuan ez ditu bate ondo moldatu, ez ditu pelota jore egiteko. Batek bestiari utzi eta azkenean atzekoak kale eta berriz 15 alde, 30 eta esperantza. Eta berriz ere, zeigarrena, ez dugu esango eskura, baino ongi bideratuta dute holandarrek. Ikusi behar, beste sake on pare batekin aldeko asko izango izkite joku haure lortzeko. Eta eguzkia ere etorri zaigu, zagoez alde honetara, eguzkiak ere... Lainotuta egon gatuk eta, bueno, egualdiare laun behintzat, azte burontan eta... Ikuskizunaz gozatu nahi du eguzkia, erantzun polita, eta horra, gelditu dute, pilota. Eta kasu hontan, 15 du, koke errezpan naiz. Jo, eta bote batea hartu ikelako bestik. Bai, 15 eman diote. Bai, alegia. Belgikarrak jo ostian, holandarrak jo dio. Holandarrak jo eta pelota bote bat eman ostian bere taldekideak pelota hartu indik.
Epailea ikuste dugu, Epaile nagusia. komentatzen nahi dituk, baina ikusi behar. Aurreneko botian hartuik taldekideak pilota, orduan Belgikarren aldeko 15 izango, ez? Hor, akas txiki bat inditek Holandarrek, hasiera batean arraia baituan, pelota Bai, biharren botia ematen utzi izan batzin, baina hartu indiken ez, 15 Belgikarren alde. Sakiak 30 eta 15 errestuak. Eta epaileentzat ere lanak, azkenean hainbeste gauz kontutan izateko. Eta zuzenean kanpora, eta bigarren 15a. Kasu honetan kalea zuzen Sakia, 30 berdin, eta lehen horrokan jokoa lortzeko. Esan dugu Holandarrek bideratuta zutela, baina beitu. Bai, huts bat tarteko eta gero Sakekoa Sakia faltan, 30 eta bi taldeak aukerakin jokoa lortzeko. Holandarrak saketikan, ia kasu honetan asmatzeiken ikusi beharko dugu. Gogoratu jokoetan 1 eta 5 Holandarrak nagusi direla. Horra sakea egitera. Sakia, sake luzia altura esentekin. Eta 15 Holandarren alde, ezta? Errefera bat etxuguna izan, Belgikarran aldetik, bote garbilekin itxi zaiok pelota Holandarrei, eta botiboleaz, leheno komentatzen atxugatxuken postura hortan, arrastan pelota indarrian, ondotikan ateaik. Eta bi atzelariak hor elkar molestatu dira, eta azkenean eskura utzi die. Lana handia dizkite, Sakia ongi errestatzeko kasu honetan. Eta gogoratu ere, fondoko marrati juten denean pilota, 15 dela. Eta lateraletik irtetean, edo pilota gelditzean, arraia kokatzen dela. Sakea egin dute, erantzun, eta kanpora. Erantzuna kasu honetan txukuntxeagoa izan duk, eta aurreneko botian Holandarrek sake erantzuna erantzun ostian, arraia lortu ditek. Eta berrogei puntu dituztenez. Leheno komentatzen nien muga hortan arraia kasu honetan. Eta Holandarrak ongi erantzun du eskerrez, ahal izan duen modua. Kasu honetan arraia pasa egin ditek, berrogei zieztekelako arraia. Ikusiko dugu, denbora desente izan dira Holandarrak sakea egiten, eta orain barruan kokatzen duten sakearen garrantziak. Sake on bat bihar ditek, 15 hau lortzeko Belgikarrek bestela, ala inezian, Holandarrek beste joku bat lortuko bailute. Sakia, okerrez banaiz, kanpora. Beraz, 15 bat eta 6 jokuetan. Alde eta beste joku bat. Bat eta 6, bi jokunen faltan. Aldeko asko ez, eta partidan dinamika bea ikusitare, Holandarrak gehiago izaten nahi joan. Utsa gutxio iten nahi dituk, Belgikarrak alditzetzakit saketik kale desente, eta gehore jokuan, bole aztere asko aizaiek kostatzen Holandarren pelota erantzuten. Beraz, ni uste bintzen, nik apustu inberroan nu, guain inungo dudik gabere Holandarren alde ingo nuke, harkatu. Bat eta 6 joketan, eta dagoeneko ordu eta eskaz daramatzagu erretransmisio honetan. Gogoratu Donostiako Sagues esplanadan gaudela, Zurriola kondartzaren gainean, eta hemen Boteluzeko Champions txapelketa honen azken partidak ditugula, eta kantoa pilotak bere taldekidari jota, 15a Belgikarrentzat. Boleat sartu Holandarra, ez guztiz pilotaka da ona izan, eta bere taldekidea jozio hankian, pelotak bi bote eman aurretik, beraz 15 zuzenean Belgikarra alde. Horra, bigarren sakea. Barruan kokatu erantzun, eta pilota gelditu dute. Hortxe, epailea kokatzen arraia hori. Nio pixka kuriosua bada, ez?
pilotari ezin diozu kolpatu bi eskuekin, baina gelditu bai. Bai, azkenian gelditu berdindik, eskuakin, hankakin edo zerkin gelditze duke, baina jotzeko garaian kolpe horrek garbila izan berdik, eta horti dator esku bakarrakin jo behar zen. Azkenian logiko hau ez, bi eskukin jotzian kolpea ez du bate garbila, eta ez dukelako kolpe bakarrare. Bitartean, Belgikarrak beste kale bat saketik eta beste kintze bat Holandarre alde, 15 berdin. 15 berdin eta arraia bat kokatuta. Bigarren arraiaren bila doaz bitaldeak eta Belgikarrak sakean ditugu. Beste sake bat dituko prest, ia, hemen heldu dut. Badator, lauki horretan kolpatu pilota, barruan ipini, erantzun, eta pilota hortxe kokatu du Belgikarrak. Bai, lau bat pelotazon ondoren, arraia esan dezan nahiko txukuna defenditzen edo, bueno, defenditu dateken arraia behintzat. Halare ikusi bihar, Holandarrak oso fina dituk sakatzen, eta etzakit zeren aldein. Biharren arraia markatu ditek epaileek kasu hontan, ikurrina horren bitartez ze arraia jokatuko den adierazten ditek. Eta gero makiletan zenbakia lehenekoa ala bigarrengoa den. Eta orain arraia pasa, bi taldiak kantxaz kanbitu dituk, eta momentu honetan Holandarrak sakatzea. Eta jende desente ere hurbildu da ikustera, Bueno, pixkanaka jende pixkoaldre biltzen nahi duk ez, jende asko pasieran da korrika eta nahi duk hemen, eta batzu... Eta kuriositateak geratzen dira partida ikustera. Bai. Pesatik esan, biharren finalerdiako taldiak ja hemen azaldu dira, bai Valentziarrak eta Belgikako bestia taldiare. Zabeke prestatzen hasia dituk. Bitartian Holandarrek kintzia lortu ditek, errestuare nahiko txukuna izan duk, baina arraia aurretik pelota gelditzeko gai izan dituken ez Holandarrak. Berriz sakatzeko prest, kasu honetan arraia defenditzen erresagoa hasiera batien behintzat Belgikarrek ikusiko dugu. Sakia hortziak. Sakea, altura gutxikoa. Erantzun. Zuzenean barruan, kolpe polita. Erantzun. Zuzenean kanpora. Kintzea. Oraingoa Belgikarrentzat ederra golpea. Erantzuna. Kasu honetan airez kale inditek sakia erantzuten. Ez dik pilota ikuti urein, botez aldiz oso ongi moldatu duk eta metrotan oso errestu luzia eman dik. Ondorioz, Holandarrek ere botiboleaz sartu eta erantzuten saiatu dituk, baina ez dituk gai izan pelotaka on bat jotzeko eta kantxa barrenian sartzeko. 30 berdin. Sakea egin du, erantzun airez, eta zuzenean ondoko marrati jundenez, kintzea, 30, 40. Kasutan adibidez, bote handiik ez dikin pelotak, eta esan ezan hasiera batian, beko posturaz du, konbetoko geniken pelota batuan, hauek makurtu egin dituk, eta botiboleako postura hoire beraino eaman da, jotzen ziotek pelotai. Azkenean oitura dituk, eta jokatzeko erak, ezta? Bitartian, 50 Holandarran alde, beste sake bat, hemen zetorrek. Sakea barruan ipini, eta kintzia, 7. jokua. Aire sartzeko berriz ere azpimarratuko diu lan handiak Belgikarrak, ez ditek jotzek izan, erdikale bat, botia eta berriz pelota atea induk fondotik, beraz, kintzia Holandarren alde, eta jokuare bai. Eta ikusten dudanez, komunikazio falta dirudi Belgikarren aldetik, izan ere esan duguna, kamiseta ezberdina daraman pilotaria eta beste pilotaria orain atzerun doana, pixkat erdi bronka batean bezala ikusi ditugu. Ez ditu guztiz ongi moldatzen nahi ez, sakia erantzuteko eta hortik
ateatzen nahi dituken tira-bira elkarren artean. Halare, nik personalki ez ditzen zertikan ez dituken botiari lasaiago uzten eta botia eman ondoren sakia voltatzen saiatzen. Kasu honetan erantzun oso ona, holandarrek berriz kolpia eta kalera. Belgikarrentzako 15an. Hor ikusi dugu, botearen ondoren kolpe bikaina dutela Belgikarrek, batez ere elastiko ezberdina duen pilotari horrek. Erantzun bikaina dauka, luze botatzen du pilota, eta aldiz, maiz boleaz jokatu nahi dute. Nik uste boleazek gozatzen dituenean oso kolpe ona egitek, baina gaur behintzat ez ditu asmatzen nahi. Orduan, ikusiko dugu, ia arazotxoi konpontzeko gai dituken eta joku batzuk iten dizkiteken. Bat eta zazpi sortzi jokutara dela, oratu, eta sake oso luzia, kasu hontan, atzeko mugatik eman ziok iaia Belgikarrak, 15 holandarren alde, Belgikarrek zuzenean kanpoa bota baititek pelota. Esaten duzuna ez dakit, bote hautzi, alternatiba ezberdin bat probatzea aldea ez, ikusten du, boleaz ez ditekela bate asmatzen, zeratik ez bote ez saiatu. Beste sake bat, kasu honetan holandarrek sake altua, boleaz ongi erantzun dite Belgikarrek eta 3. kolpia holandarrek eman da, berriz lehen esaten zona hortan beste arraia bat. Aurreneko arraia kasu honetan, 15 berdin. Jokoan bat eta zazpi holandarra nagusi, 8 jokutara dela goratu, eta arraia lehenekoa kokatuta, 15etan 15nako berdinketa daukagu, hemen Sagueseko Donostian jokatzen ari den Champions bote luzeko lehen finalerdi honetan. Sakea orain altura gutxikoa, eta berriz ere lana. Komunikazio falta, joan da bat erantzutera, eta azken unean esan du ezetz. Pilota utzi indik azkenean, eta gero buruz gain pasa dituk. Egia esan, leheno komentatu diat, bote zetikan ez dituken saiatzen, kasu askotan boti egin da oso atzea joten du pelota, eta etzakit nahiko tokire egiko ziteken pelota hoi jotzeko. Dana dela, 30 eta 15 berriz holandarrak aurretik, eta sakia behar dite. Eta bigarren arraia kokatzera guaz, sakea egin, orain altura ertainarekin, erantzun, oso ondo, erantzun ere holandarrek, eta pilota hor geratu dute, bigarren arraia ere kokatu dugu horren bestez. Boleaz kasu honetan nahiko txukun erantzun di Belgikarrak, holandakoak ere hala, eta hasiera batian guk ezautze deun pelota ezaututa oso kolpe erraxa gelditu zaio Belgikarrai azpiko postura hortan ematekoa, gozatzeko pelota, baina ez dituk bat ere moldatzen postura hortan, eta erdikale pelotazo nahiko kaskarra, mina hartu ikelare emate eta arraia kaskar xamar bat Belgikarrentzat. Bi arraia pasa, sakian kasu honetan Belgikarrak, bi sake oso ninberra dauzka, bestela partidak eskapo ingoziek eta. Bat eta zazpi jokoetan, 15 eta 30 sake altua. Oso luzia, holandarrak airez. Eskura utzi dio, eta berriz ere minduta. Oso eskura gelditu ziok holandarrai pelota, arraia pasatzeko aukera handiakin, eta alax izan duk, arrastan bota egitek, arraia pasa egitek, eta 15 holandarren alde, beraz. Belgikarrak horri izan du aukera, Hor... Dana 15 eta 40 holandarren alde, eta agian azkena. Azkeneko sakea izango dugu. Sake luzea berriz ere, barruan kokatu, erantzuna bikaina, luze. Metro asko lortuz. Eta gure ohiko postura horretan, Belgikarrek berriz kale eta partida. 15 lortuta. Nausi, 8 eta 8. Egurra eman diote kasu honetan Belgikarrei. Gehiago izan dituk, sakian,
Hasieran batez ere huts eta 3 kokatu dira goratu. Bai. Sakez 6-7 makina bat akats eginda. Zuzenean 15 lortu dute Rolandarrek. Markagailuan ihes egitea lortu dute eta ohikoa den bezala zuzenean psikologikoki bera etorri dira belgikarrak, ez dute gozatu izan partidan eta aldearekin erraz. Kantxan gehiago izan ditu Holandarra, ezta? Gehiago Holandutxek jokua, momentu klabetan ere arraiak gehatu, lortu, joku hortan ere gehiago izan dituk, aldeko arraia gehiago lortu izkitek, alegia arraia gehiago bihurtu izkitek 15, usa gutxi gore behak inditek eta hortik markagailuan adierazten den nagusitasuna. Holandarrak pozik finalea eta Belgikarra berriz burumakur beste batian izan bertuik. Gogoratu orain une batetik bestera hasiko dela bigarren final erdia, alde batetik Parsent Belgikarrak izango ditugula eta bestetik Basrode Belgikarrak eta Parsent Valentziarrak. Horren bestez, emisioa hemen utziko dugu, minutu batzuk barru itzuliko gara, bigarren finalerdi hori kontatzeko eta gero jarraian gaur goizeko azken partida final handiarekin ekingo diogu. Beraz, ikusentzulei orain atxeden txiki bat hartuko dugu eta jarraian Parsent eta Basrode taldeen arteko finalerdiarekin ekingo diogu. Orain arte Gero arte.
demandé si vous voulez monter, mais il dit bon, les livreurs. C'est difficile de le faire monter, mais ça aurait mérité de monter quand même.
Egunon berriz ere, Iñaki, hasiko gara? Guantxe, segundo bat. Vale. Egunon berriz ere sistera.eus webguneko ikusentzule guztiei, leheneko finalerdiaren ondoren bigarrenarekin ekingo diogu, ja bi jokalariak, bi taldeko jokalariak hemen ditugu, epaileak ere takoak begira ikusten ditugu, gogoratu orain alde batetik gorriz jantzita eta galtza txuri luzez jantzita Parsent taldekoak izango ditugula, valentziarrak, eta aldiz galtza praka laburrekin eta elastiko horiarekin Basrode taldekoak, hauek belgikarrak ditugu, eta bueno, bigarren finalerdia ere jarraian ikusgai izango dugu. Lehenekoan Txominek aipatu bezala, holandarrak Berlikum taldea nagusi, hauek Europako egungo azpitxapeldunak dira, eta 8-1 gainendu dira Belgikum Youth taldearen aurka, eta orain ikusiko dugu, era bigarren finalerdi hau, nolako jokoa ikusten dugun, eta berriz ere jada jokalariak aurkeztera doaz, aipatzen nuen Txomin, Basrode, Valentziarrak eta Parsent, Valentziarrak eta Basrode, Belgikarrak. Kasu honetan beste talde belgikar bat, eta Valentziarrak. Valentziar oken kontra aurten izan zen nolabateko desafioa, euskal taldiak intzuna, partido pare bat jokatu zituzten, eta Valentziarrak maila oso txukuna eman zuten, ez? Eta horren adierazle, bueno, gaur finalerdi tan mintzat, badiala. Ikusko, ja finalea iristen dian, ezta? Aipatu, Valentzian ohitura handia dautela joku honetan jokatzeko, Jargez izenpean, hemen bote luzea ezagutzen den bezala, Jargez kirol mota dela, eta ikusiko dugu, ze maila duten, aipatu bezala, elastiko gorriz eta praka txuri luzeekin, pelotarien antzera. Bai, horiek. Euskaldunak jantzkero ibiltzen txek, kamiseta bat eta galtza txuri luzeekin, pelotako gutzako ohikoa dena. Eta bueno, beroketa inostean aurkezpenakin aste ikuste guaino bai. Gogoratu, Parsent elastiko gorriarekin, Kamiseta orillarekin.
Jokalariak Angel Reig, Germán Ripoll, Sacha Kroitub, Iban Ballester, Vicente Cardona, Jan Giner eta Josep Roig ditugu Valentziarren partetikan. Eta orain Basrode aldetikan aurkezten ari dira Guillerme Domelin, Jouter Winland, Greg Van Impe, Thibaut de Winter eta Ludovic Destrain. 5 jokalari bakarrik eta aldaketa gabe izango dituzte Belgikarrak. Hala dirudi. Bueno, ez tek hain joku fisikoare, eskuko minemate hartu ezkio aldaketa ongi letorke, baina gainontzian ez lukete inungo arazoik euki behar. Eta Valentziarren aldetik aldiz 7 jokalari. Leheneko partidan 6 eta 6 izan ditugu, eta oraingoan 5 eta 7. Aldaketa batek 2 izango ditu eta besteak aldiz batez. Oidek, ez? 5 jokatzen, lehen aipatu bezala, eta 2 aldaketa. Ikuste dunez, Valentziarren taldean edade alde handiak, ezta? Heldu xamar batzuk bai, gazteago batzuk bai, ikusko du, nola uztartzen dian elkarrekin, Belgikarrak aldiz badenak Gaztetxoak. Bai, gaztiak. Eta leheneko sakea, txapak gorria esan du, eta horren bestez, imaginatzen dudanez, Valentziarrek izango dute lehenengo sake hori orain. Sakeieko aukera hori. Berotze ariketak egingo dituzte, zelairako egokitzapena, eta bikoa den ariketa guzti horiek, horra lehenik talde argazkia. Eta hortxe, jendea geroz eta gehiago hurbiltzen, Bai, kuriosidadia ez, azkeni joku diferentia duk, jendea gau inoiz ez dik ikusi, eta, pasieran eta dituken asko gehiatu eta bistazo bat ematen hemen nahi dituk. Eta goratu gaur Donostian, 15 kilometroko lasterketa egon dela, eta horren bestez ez dela eguna proposa, jendea pasean ibili eta geratzeko, izan ere jendea olako lasterketetan herrian geratu hoi da lasterketa ikusten. Bai, eta problema batzure izan dizkite, pelotaiak bertara iristeko ere, baina azkenean mintzat aurreneko finalerdia behanduzio hasi da, jokatu da, biharnare astea ihua, pixkanaka orduak aurra ihozte eta ikusiko dugu gaur ze horretan bukatzen hemen finalare jokatu behar baita. Eta orain ikusitakoa arabera, Belgikarrak oraingoan ere ohitura izango da, baina sakea nahiko goitik atera du. Bai, azkenean gora botatze hortan lortzen nik uste bintza, sakia luze izatia, eta luze inala aurkariai zailtasuna sartze ezkiotenez, sake mota hori iteute. Nik uste Valentziarraketare hala ingautela. Hor talde estrategia prestatzen ari dira Valentziarrak. Badirudi zuzenean hasiko direla jada, Zer nahi dut. Beroketa lan batzuk eta egin dituzte. Belgikarrak ja dagoeneko 4 jokalariak diraan, 5garrena falta zaie, baina ez da sakea egiten duten tokian. Epailiak badirudi, azkeneko gauza batzuk argi utzi nahi dizkiela Belgikarrei, nola jokatu edo zer izan datekeen falta, bintzat jakinan gainean izan, eta nik uste momentu datetik bestea partida hasera emango zaiola. Ari ziren aipatzen lehen ikusi dugun 2 eskuekin, eskua nola beste eskua bultzatzea akatsa izango den. Baina, 1, 2, 3, 4. 5garren jokalaria ez dakit nun duten, kasu honetan, baina, pentsatzen dut, antzitorrek. Takoak ipintzen atzekaldean. Eta jada partidari ekingo diogu. Goratu, 2 arraia kokatu behar direla lehen bizi, eta gero jokatuko direla 2 arraia horiekin kintzeak. Zuzenean akatzen bat edo eginez gero, kintzea lortuko lukete, baina hasiera batean, behintzat, arraien arabera jokatzen da
ekintzea eta lehenik bi arraia horiek kokatzen dira eta gero sakea aldatzen da arraia horiek jokatu eta defenditzeko. Bairudi, Valentziarrek pelota jokuan gerta atezken kasu guztiak argi utzi nahi dituztela epaileekin, geho inungo arazoik edo dana alakoik ez izateko, epaileekin izketa nahi dira, bairudi dena argi dakatela eta nik uste guain bai. Ari ziren aipatzen, makila jo ezkero eta gero barruan sartuzkero eaz nola izango ditzaken. Baina nik uste hori falta makila jo ezkero, makila kanpoan da, zelaitik kanpo dago. Horren bestez. Baina bihar bat duda leike, botia barrenian eman ondoren makilan jo ezkeo ze pasatzen den, ez? Aurrera pasadu, ez du pasa pelotak makila. Egi esan argi euki beharreko gauzak eta aldala geopartiduan problemak ez izateko oso ondo iritsi zain ebintza. Makila jo ezkero, arraia hor kokatuko litzake, edo bestela txarra izan ere makila dagoeneko ja zelaitik kanpo dago. Horren beste nik uste hor kokatu beharko litzakela arraia edo bestela akintzea arraiaren arabera aipatu. Bueno, ez da egit. Azkenean ben epailegoi argi utziko dute, ben artean argi gelditun baldin bada, nahikoa izango da horrekin, ezta? Alde batetik egoki iruditzen zain ebintza, olako dudak edo zalantzak aldan eginean bintzat, oidek. Argi ustia, geho kontrobertsiek edo arazoik sortu ez da ez, aldan neurrian. Belgikarra txapelarekin ikusten dugu eguzkia. Eguzkiti, babesteko, eguzkia parez harrapatzea ikasu hontan errestuak, eta babestu alitzateko, eta pelota egiz ondo ikusteko, bixera. Izan ere, lehen partidan ikusi dugun bezala, pilota nahiko goitik erabiltzen dute. Oidek. Eta, bueno, ja denak prest ikusten dugu. Gero eta ariketa batzuk indizkitek eta... Epaile nagusiak baiezko ematean, ekingo diogu partidari. Dagoeneko bost jokalariak bi zelaietan ikusten dugu, goratu, sakea trapezio dun zelaiko lauki barruan egin behar dutela, eta zelaia beste lauki zuzenaren barruan ipini behar dutela. Horra, Valentziarra sakeera, sake altua, oso luzia, erantzuna, eta... erantzunare txukuna izan du benetan Belgikarren aldetik, eta, arraia bat lortu ditek, esan ez daun hasierako bizelaiak hasiera batian banatzea ditu marran, oso gertu, metro terdira edo. Nahiko arrasto ona egin du, sake luzia guan, boleaz oso txukun sartu duk, eta fijatu, besoa ez duela atzetik ateratzen sakerako, betikan nahiko labur, oraingoan, erantzuna, kasu hontan boleaz kaskartxo eman dio, baina Valentziarrak etzian guztiz aurrea jonak eta ez dia gai izan pelota hoi askar gelditzeko. Ondorioz metro batzuk gehiago lortu dituzte Belgikarrak. Oain ikusi bihar Belgikarren sakia eta zemoz moldatzen dian Valentziarrak errestuan. Hor nahiko eskura izan du pilota hartzea, baina gertatzen hoi den bezala, konfiantzak azkenean... Bi arraia pasa, taldiak kantxaz kanbitu dituk, eta oain Belgikarrak aiko dituk sakia. Leheneko arraia hori, hasierako marratikan metro terdira izango dugu, gutxi gora era. Beste jokalari bat euskitako betorgukin du bai, euskitatik babesteko, aldala, pelota ondo ikusi alizateko. Eta Valentziarrak aldiz eskua topetean jarriz.
Belgikarren sakea, erantzuna Valentziarrek, Karagarri luzia kasu hontan de. Boleaz errestu txukuna, baino kantxatik kanpoa. Lehenengo kintzea Belgikarrentzat. Horra sakerako prest. Sakea barruan, erantzuna. Kasu hontan berriz ere kalea eta errefera. Bigarren Hogeita hamar eta esperantza Belgikarran alde. Bigarren kintzea ere Belgikarrentzat, huts eta 30 eta makila erdiko hasierako puntuan. Bi arraia jokatu ostean. Kasu hontan ikusi dugu ez, juezakin, epailiakin hizketan Valentziarrak esanez, arretaz behitzeko ia Belgikarrak sakileko garaian leheno aipatu duen karratuan barrenian dauden. Edo karratuko marra hoik ez dite zapaltzen. Eta horra ipini dute arraia. Bueno, oiko tokian, ez? Bai, paretxo hortan, ez? Leheno adierazten duen zona hortan. Sakia oso luze kasu honetan Belgikarrak ere. Eta ez dakit, errestua geixo landu erkote Valentziarrak. Horra Belgikarren bigarren sakea arraia hau kokatzeko. Sake luzea Berriz ere. Erantzuna, altura handi gabe. Bigarren arraia kokatuta. Eta honetan Belgikarrek bai izango dutela nolabaiteko abantailatxo bat. Bai. Arraianeko dotorea ipini dutelako. Gero aipatu bezala denak jokatu egin behar dira eta Bai, bisak oso onbiarko dituzte Valentziarrak, arraia hauei aurre egiten saiatzeko eta ikusiko dugu zertainoko kapaz dian. berriz ere eguzkia joan da Zagueseko esplanada honetatik eta Valentziarrek bisak izango dituzte orain arraia hauek jokatzeko. Horatu, utxean dugula partida eta huts eta 30 Belgikarrak nagusi kintzetan. Huts eta 30 eta hutseko emaitza, sakea luzea, erantzuna polita, bikaina, Valentziarren erantzuna ere bikaina eta kanpora joan da gutxigatik kintzea. Beraz berriz Belgikarran aldeko kintzia. Berroi eta esperantza Belgikarran alde eta oso ongi bideratuta hasiera batian aurreneko joko hau. Eta Valentziarrak kexu epailarekin. Ona izan dela? Ez, badirudi ez dakit, marran gainean jodu pilotak edo ez dakit zizen sordu. Valentziarren aldetik presioa ikuste dut epaileakiko. Sake altua eta luzea. Errestu bikaina berriz Belgikarrak. Eta leheneko jokoa egin dute huts eta bat jokuei dagokionez Belgikarrak aurretik eta ikusentzulei berriz ere gorazi emaitzeko lekuan 3 taulatxo ditugula arazo teknikoengatik. Huts eta bat, lehenekoan hutsik dago, ez dago ezer. Bigarrengoan jokuko markagailua izango dela eta azkenekoan kintzei dagokion markagailua, goratu arazo teknikoengatik 3 taula ditugula, baina 2 erabiliko ditugula eta barkamenak horren bestez ikusentzulei leheneko jokoa jokatuta. Hasieratian sakia idagokionez bi taldeak antzeko sakia erabiltze dute, oso sake altua eta luzia. Inoz sake errestu hortan orain arte bintzat hobeto moldatutu Belgikarra eta hortik lortu duten joku hau, barka. Biharren jokuai hasiera ematea ziezte guantxe, Belgikarrak sakatzea. Valentziarrak sakatzea. Parsent taldea dugu Valentziatik datorrena, sake altua, barruan, ez
kanpora. Zuzenean. Ez dakit... Sakia barruan izan dek. Barruan. Kintzia. Kintzea. Kintzea. Valentziarrena. Eta hor. Belgikarra ikusten dugu epaileari mehatxuka. Bai. Presioa sartuz, azkenian ikusten danez barruan izan duk sakia, beraz arraia lortu dite Valentziarrek. Ez da, du handiko pelota, hemendik gu gauden toki honetatik bintzat ez da bate txukun ikusi, ez dugu angelonik onena, ez da, epailean eskutan utziko berak. Biharren sakia egitea Valentziar. Bi epaileak ados izan dira, Bai. Erantzun ona eta horra. Arraia. Oso fin nahi ditu guain arte behintzat errestuan Belgikarrak, goleaz bixeradun jokalaria oso ongi moldatzen dukela esango nikek, eta kosta bertzaile Valentziarrai hau aurre ateatzen. Hasiera batian indartsugo ikusten ditut nik behintzat Belgikarrak. Berrize bi arraia lortu izkitek, beraz arraia basa, bi taldiak kantxaz kanbituko dituk, eta kasu honetan sakia Belgikarrak. Usna kintziei dagokionez. Aurreneko arraia hasiera batian, babesten erresagoa biharrena baino Valentziarrantzat. Eta goratu ikusentzulei ere, arraia jokoan dagoena, ikurrina banderatxoa duena goikaldean, eta horren bestez arraia horrekin jokatuko dute. Azkenien ikurrina duen postoi da bi kantxan arteko mugan adierazle. Sake, ona erantzun, ona eta leheneko kintzea Valentziarrentzat. Boleaz txukun, kasu honetan, eta lortu ditek arraioi pasatzea. Ia biharren hau pasatzen, geixo kostatuko zaien noski, ia zertako gai dituko. Eta horriko ikusten dugu, epaileekin izketan bi taldeak. Horra, bigarren sakea. Sake luzia ikaragarri altua. Erantzuna. Eta berriz, pasatzia lortu ditek. Esango nuke hasiera batien Belgikarrek gelditu beharreko pelota zela hoi, arrastan etorri duken pelota hoi, bino guztiz pasaduk, eta bi kintziak lortuta Valentziarrak, 30 eta huts aurretik. Bueno, jokua ebintzat hasiera ona eman ziotek, ia hola jarritzeko gai dituken. Ez dakidana da, bote arraron bat egin ote duen pilota, izan ere erraz zuen geratzeko, baino. Etzea, azkenean abiaduran etortzen du pelota eta, bueno, ez du gain errexare. Horra, bigarren botean emandako pilota, hor gelditu dute arraia beraz, puntu hortan. Goratu jokoa jarraitu egiten duela naiz eta bi bote eman. Arraia kokatzeko, jarraitu egin behar dela jokoan. Eta arraia kokatuta, bi arraia kokatuta, jokatuko direla kintzeak. Belgikarren bigarren sakerako prest, sake luzea berriz ere, botearen ondoren, huts eta pilota fondotik joan denez, kintzea Belgikarrentzat. Sakiak 15 eta 30 erreferak. Eta hor, nola eri dine elkarri izketan. Bierda, sake horiei nola erantzun edo, entzan ditzaketen dudak edo argitzen. Alare, Belgikarran sakia oso dukaltua eta oso luzia, atzeko mugaino itentek sakia, eta kosta behartziek Valentziarra sake horri aurre iten. Ia zemoz moldatzen dituken boleaz, aurreko partioan ikusi diu, boleaz ondo erantzutu horrek garrantzi ondia ikela, ia ba, guaingoan. Horra, Belgikarra, bigarren sakearekin, bigarren arraia kokatu nahian, sake luzea eta altua, erantzuna Valentziarren aldetik ona, eta erantzun
berriz ere Kasu atzekoa. honetan, airez oso fin, Valentziarra. Belgikarrek ere hirugarren bat. erantzun, airez erantzun. Oso ona. Valentziar gazteak 15 oso ona jokatu dik, eta sakiak 15 eta 40 errestua. Kasu honetan 40 15etara iritsi dukenez bi taldetako bat, arraia pasa jokatuko diu, arraia bakarrakin. Valentziarrak sakera eta Belgikarrak errestora. Gogoratu normalean bi arraiarekin jokatzen dela, baina kasu honetan Txauminek aipatu bezala taldetako bat 40 puntutan dagoenez, eta horretarako arraia bat nahikoa du jokoa irabazteko, horren bestez arraia batekin jokatzen da. Arraia Belgikarrentzat izango balitz, bigarren arraia beste arraia jarriko litzake jokatzeko, baino hasiera batean batekin nahikoa. Valentziarren sakea. Sakatzeko nahiko era bitxia dula esango nuke, sakatzaile honek. Karreria gutxi, baino hanka geldian jotzen zio pelotai, baino ala... Erantzun Valentziarrek, eta kintzea, bat eta bat, berdinketa markagailuan. Kasu honetan Belgikarrak ez ditek pelotaka oso oniko errestotik, aukerako pelota geldituzio Valentziarra eta Valentziarrak baliatu intek emandako aukera hoi, kintzia ateatzeko eta joko ateatzeko. Pana jokutan, Valentziarrak sakian eta errestuan berriz Belgikarrak. Aipatu bezala, sake berezia, karreria gutxikoa, hanka geldian jotzen ziok. Indartsua, benetan. Atzean jartzen duelako pilota, izan ere beste jokalarien normalean karreria gehiagorekin atzean ipintzea errazagoa izan hori da, indarra hartzen duzulako, baino hone karreria gutxirekin bezo indar handia daukala erakutsi du. Teknika nik uste, eskumuturrian, teknika handia biardek, pelota azkenean hauek ez ditek joiten. Pelota, esan ezan, sistera txiki batekin moguan, arrastan botzen txek, eta orduan hortako teknika handia biardek. Erantzun, eta pilota kanpora joan denez. Valentziarrentzat kintzia du, kasu enten. Zuzenean kanpoa bota baititek pelota. Arrazoi. Valentziarra pixkanaka partiduan sartzen nahi dituk, nik uste, fin nahi dituk, kolpe hona joaz, jokalari gaztiak nik uste ikararizko bolea zakakela, oso ondo eta luze jokatzen dik, eta ikusiko du partidua parekatuta zio momentu enten, ia nola seitzen txeken aurrea. Eta pilota joan da. Kotxe artera, ez dakit berrezkuratzerik izan duten pilota, beste bat atera dute. Zan ere pilota kotxe artera joan da, hemen zagoez alde honetan, zailtasunak pilota aurkitzeko ez dakit. Nora joan ote dan. Beste pelota bat hartuta segiko du, hoi ez tegarazo. Berize pres Valentziarra jokatzeko. Pilota horrekin gustora zeinen? Pelota guzia berdina dituk hemen, Sakea. Etzeo alde handi pelotatetik bestean. Kasu honetan de, Valentziarrak nahiko motel joan dituk, Belgikarran kantxara, eta hortik Belgikarrak joikeen kolpe txukuna, xobe, metro batzuk lortuz, arraia lortuik, aurreneko arraia, kasu honetan. Seguritate handiarekin kolpatu du pilota, xoabe. Eta ongi baliatu du Valentziarren akats hori, igoerako akats hori. Eta beste sake bat iteko prest, ia kasu honetan. Ikusten dugu, Valentziarren entrenatzailea joan da pilota aurkitzera. Nik hasieratik esan nuke pelotak hainbesteko eraginik lukela izango, hasieratik denak berdintxoak dielako, baina pelotak antolakuntza jartze ditu, eta ikusiko dugu. Kasu honetan, arraia lehenokoan altura oso beretsuan, bi arraiak lortu dituzte, beraz, arraia pasa, Belgikarrak sakera jongo txukoain eta Valentziarra berriz errestora. Arraia horiek defendatzera. Zira batean ez du zailtasun handirik
bi arraia hauek Belgikarrentzat, baino esaten dugun bezala, goiz guztian esaten ari garen bezala, Jokatu egin behar. jokatu egin behar diren arraiak dira, eta sake maltzur batek ikusi dugu, izan ere lehen 5 metroko arraia bat nola berreskuratu duten holandarrek. Hau da, 5 metro abantaila nabarmena aldeko zuten Belgikarrek, baino sake maltzur batekin kintzea holandarrek lortu dute, horren bestez. Belgikarrek orain arraia nahiko aldeko badute ere, jokatu egin behar dira. Berriz ere prest, hor dator sakia Belgiarna, sake luzia berriz, oso Luzea luze erantzuna ona Valentziarren aldetik, eta falta Belgikarrek kanpoa pelota. Berriz pilotaka da. kuriosua duk, ez? Guetzako, bino, azpiko kolpeoi ez ditek bate kontrolatzen, eta berriz kanpoa. Sakiak huts eta 30 Guretzat erreskuak. errazena den erantzuna, haientzat zailtasun handiko pilota Azkenean, da. dominatzen ez diteken kolpe bat duk, eta hortikan dituzten zailtasune. Erantzuna berriz ere luzea, erantzuna ona, eta horra Biharren arraia jokatzen nahi dituen, Belgikarrek ondo babestutek, arraia marra zona hoi, eta aldeko kintzia lortu dute. 15 eta 30. orain ikusten ari naiz, Valentziarrek erdikoak bintzat bi eskuetan dituela atakoak, eta gainontzekoek bakarrean, lehen aipatu dugu, Bai. normalean bakarrak, esku Ba, bakarrean. beste bi Valentziar hauek ere, marratik gertuen jokatzen duten bi Valentziar aurrelari hauek ez dute inungo esku babesik, nik uste. Azkenean oike ez dute halako kargadun pelotai jo berri izaten, atzelaiak bezala, eta hortikan bihar bada izan lehiko. Eta pilota hor geldituta, Ikaragarri arraia- arraia ona lortu ditek kasu honetan Valentziarrek, ez dituk bate fin ibili Belgikarrak pelota hori gelditzeko garaian, eta metro asko indizkik aurrea. trapezioko zelaian lortuta, arraia, benetan oso arraia ona. Eta epaileak hor arraia kokatu aurretik zakea egin nahi zuen Belgikarrak. Horra, orain zakerako prest Belgikarra, leheneko arraia kokatuta, bigarrengoaren bilagoa, zakea ona, erantzuna ona, eta arraia ere Berriz, nahiko Bikaina. arraia txukuna. Boleaz oso ondoa dituk errestotikan Valentziarrak, ezta? Partidu hasieran pixka gehiago zedu zaiek, nola bateko pare bat intziek elkarri eta sakiak erantzuten lanak zaizkitek, baina guain oso fina ditu bi atzelaiak boleaz, eta arraia oso onak lortu dizkitek. Oain ikusi behar. Bisak txukunekin, 30 di joazte, nik uste joko hau aurre atatzeko gai izango ditugela. baino jokatu egin behar. Oidek, erabat esaten diuna. Sakea erabaki horra izan ohi da joku honetan, eta ikusiko dugu. Zer nolako sakea egiten duten orain Valentziarrek, eta aldiz Belgikarrek zer nolako erantzuna egiten duten. Ikusten dudana, Valentziarrak oso goian, bueno, egia da arraian goian dagoela, baino ezin dutela arraia gainditu, sakea egin Sakia aurretik. egin aurretik, sakia inondoren jon leizke jokalaiak aurrera. Sake Baina, luzia, Ez dira aurreratu, erantzuna ona, eta bai. Utsa egindik Valentziarretan aurreneko jokalaiak, biharrenak berriz boti ondoren saiakera indik, ez dik bat ere gozatu eta istarrian joziok pelotak. Beraz, Pierre edo esaten dena, doble, bezala, bi aldiz jodu pelota eta kintze Belgikarrentzat. Hasiera batean berriz azpimarratuko dugu oso aldekoa zuten arraia Valentziarrek, baina kale batzuk tarteko Belgikarrentzat. Biharren arraia jokoa noain. Eta bigarrena erdiko marratikan, 3-4 metro atzerago,
Eta hor, ez dakit, arazoak ditu, sakalariak, iztarreko arazoak. Eta orain ikusten dugu, arraian parean direla bi valentziarrak, sakea egitera doana Prest, sakea hartu du karrerilla, altura gutxikoa, ipini, bote maltzurra, Paregabia. eta bote maltzurra. Eta 40 eta 30 aurretik valentziarrak, jokoetan banako berdinketa. Eta orain, valentziarrak lasaitasun eskea. Horatu 40 puntu dituenez talde valentziarrak. Arraia bat kokatuko dela. Eta Arraia bat nahikoa litzakela arraia pasa egiteko, alegia. Eta zuzenean 15 lortuz gero, horra. Sakerako Prest, eta goratu 40ko berdinketa egongo alditz oraingoan, ez dagoela teniseko jiuz hori, baizik eta zuzenean jokatuko litzakela. Erantzuna, zuzenean, kanpora, eta bigarren jokua bigarren jokoarekin. Valentziarrentzat. Valentziarrak markagailuan aurreratu dira, utxeta bat aziri dira belgikarrak, baina jada Valentziarrak irauli duten markagailua, eta orain sakea dute. Hasiera batean, hasiera behintzat, hobien dutela iruditu zaigu, ez? Belgikarrai eta erresago zijoaztela. Baina, Valentziarrak ja fina dituk, eta ia, partidu orekatua, eta ia, Hor, leheneko joko horretan, gako bat egonda Valentziarrak zapati hori ditunak egin duen akats garbi batekin, hori baliatu dutela belgikarrek markagailuan aurrea hartzeko, eta orain jada jokuan sartu eta akats gutxiago eginda, Valentziarrak jada markagailuan aurrea hartu dutela. Laugarren jokoa ekingo diote, Valentziarrak sakian goatu eta errestuan berriz Belgikarrak. Gorridiz jantzitakoak Club de Pilota Parsen taldekoak dira Valentziarrak, eta sakea zuzenean kanpora. Txomin, botea arrasean doa, baina bote lurzorua ez da batere laua. Horrengo sakea ukale egin da, Kintze eta Esperantza. Belgikarrentzat, eta oraindik leheneko arraia kokatu nahian gabiltza. Non kokatzen duten jokalariek eta epaileek noski hor jarriko dute. Arraia, bigarren sakea barruan, altura bastanterekin. Eta kasu honetan Belgikarrek kanpoan. 15 berdin eta oraindik arraiaik markatu gabe. 15 berdinketa, orain. Kasu honetan Belgikarren erantzuna zuzenean kanpora joan denez. 15 berdinketa, 15 dagokionez. Horra, bigarren sakea, hirugarren sakea egitera markatu. Lehenengo arraia hori kokatu, non kokatu erabakitzeko, sake altura handikoa, eta arraia ohiko tokian. Oidek. Beste guztiz ongi moldatu boleaz, baina metro batzuk aurrera indizkik, eta arraia, aurreneko arraia markatuta. Belgikarrei dagokionez ikusten dudanez, arraia kokatu nahi dutela berehala. Zan nahi dut, lehen ere pilota erraz bat izan du, eta zuzenean kanpora lasaitasunez. Valentziarrek zentzu hortan ez ziote presio handi ikiten, lehen ikusi dugun bezala, eta horrati lortze jozte arraia lasagoa. Kasu honetan, Belgikarrak errestu oso ona, eta ondoren kolpe polita Valentziarrak ere, eta arraia erdiparian, kasu honetan, biharren arraia. Hasiera batean, aurreneko arraia erresagoa lukete defenditzeko, edo erasotzeko Valentziarrek, eta biharren berriz zailtxegoa. Ikusiko dugu, ze ateatzen den, markagailuan berriz 15 berdin, oker ez panaiz.
Bai, 15nako berdinketa eta 2-1 aurretik Valentziarrak, gogoratu Arraiak zelaia erabakitzeko marrak direla, naiz eta kamaraz marra ikusten duzuen zelai erdian dagoenean, baina hori imaginazio bidez makila dagoen parera mugitzen dutela epaileek, eta horren beste zelaia txikitu edo handitu egiten dela. Belgikarren sakea, altura handiko sakea, Valentziarren erantzuna erantzun ona ere egin dute Belgikarrek, tantoa horren bestez Belgikarrentzat 15, 15 eta 30. Bai, bolea oso indartsua Belgikarrek, arrastan, eta Valentziarrek ez dute inolako aukerik eduki pelota hori marra pasa horretik gehatzeko. Biharren Arraia jokuan, haure hasiera batean Belgikarrentzat politagoa Valentziarrentzat baino, ia ba. Lehenengoa baino 10 metro aurrerago dute Valentziarrek, horren beste 10 metro gehiago defenditzeko Valentziarrek. Sake luzea, erantzuna, ona ere erantzuna, zuzenean kanpora, eta 15 Belgikarrentzat. 15 eta 40. Nahiko txuku nahi ditu Valentziarrak errestotik hande, baino alare errestoi ez duk nahikoa Belgikarran biseradun jokalaia buruz gain pasteko, eta jokalari horrek duen boleakin mina handia indile, bi Arraia hauetan bintzat. Eta Belgikarren sakeakin jarraituko dute orain lehenengo Arraia hori kokatzeko, eta gero Arraia aldaketa egingo dutela. Sakea berriz ere altura handikoa, eta Arraia nahiko txukuna hasiera batean Belgikarrentzat. Bai. Arraia markatuitek, kasu hontan 40 zituzten Belgikarrak, beraz Arraia pasa eta berriz sakia Valentziarrentzat. Ez dakit, betiko zona kritiko hortan Arraia hau ere, ikusiko dugu zenen aldekoa dan, Belgikarrek ateako balute, jokua lortzeke, eta Valentziarrek berdinketa lortuko lukete oidek. Orain Valentziarren sakea izango dute, oratu Arraia kokatuta dagoela, 15 eta 40 orain joku honetan Belgikarrak nagusi, 2-1 jokuetan Valentziarrak nagusi aldiz, eta horra Valentziarrek orain sakea, sake altua, txapeldun jokalariak erantzun bikaina, gazteak ere bikaina erantzuna, baina kanpoan gutxigatik. Jo duela. Beraz, 15 Belgikarrentzat jokua eta bina berdin. Binako berdinketa partida hau estuagoa dirudi, lehenengoa baino. Izan ere gogoratu, Holandarrak nagusi izan direla Belgikarrekiko, eta aurreneko final erdian Berlikun taldea ja finalean dagoela, 8-1 gailendu baita Belgium Youth-en aurka. Eta oraingoan Belgikarrak bina berdintzea lortu dute Valentziarren aurka. Bai, borrokatu joa, nik uste bi taldiak jokalari bana oso fina dutela boleai dagokionez. Boleaz oso ongi moldatzen den bi jokalari, bisera duna Belgikarren kasuan eta Valentziar gaztia. Eta bi horiek da makite beren taldian pixua, zanin. Horra sakea, erantzuna bikaina, eta ez dira joan pilotaren bila, eta Arraia ipini dute hor. Epaileek. Hor Belgikarrek altzuten, pilotaren bila korrika joan eta zentimetro batzuk bederen gehiago lortu. Bai, bihar bada, baina bueno. Ez dakit, ez dite... Partida luzea da eta indarrak gorde behar. Biharren sakia Valentziarrana, bueno. Sake altua, erantzuna zuzenean kanpora, 15.
txapeldunak ere akatsin bat egin bertuela. Bai. Kasu honetan boleaz ez du hain ibili eta kalea zuzenean kintzia Valentzia arrantzako. 15 eta esperantza. Binako berdinketa, eta Txominek aipatu bezala 15 dut, lehen arraia kokatuta, bigarren arraia kokatzeko, sakea Valentziarrek egin dute orain, sakea motza, botearekin erantzun Belgikarrek, zuzenean kanpora, eta kintzea, 30 eta aurretik dira joku honetan Valentziarrak. Sake laburra eta botearen ostean zailtasunak dituzte jokalariak. Bai, ez ditu. Boleaz segurugo lurzorua esten bate laua eta hor bote ez dut uste. arraroak egiten dituen. Uste gehiago dela behaien jokatzeko ohitura lurtzorua baino, Sake luzea, airez erantzun Belgikarrek, airez ere Valentziarrek, eta arraia benetan bikaina. Bai. Hor zailtasunak izan dituzte pilota hori gelditzeko, bai oinarekin, bai eskuarekin, eta arraia 10 metro eskas defenditzeko bigarren arraia hori, barkatu. Kolpe benetan bikaina goziok berriz Valentziar gaztiak. Esaten egatu, boleaz oso ongi moldatzen duken jokalarioa ekela. Gola du, Belgikarra, 5 jokalari bakarri dituztela. 7 dituela talde Valentziarrak, aldaketak egiteko 2 jokalari aulkian. Belgikarrek aldiz bat ere ez. Eta orain, Belgikarrak sakea. Sake luzea, erantzuna, txarra. Kasu honetan kale eta arraia pasatzeko gai ez dituk izan Valentziarra barka, eraz Belgikarrantzako kintzia. 15 sakiak eta 30 errestuak. Eta orain, esaten dugun bezala, 10 metro eskaz defenditzeko Valentziarrek, aldez eskura dute. Baina, jokatu egin behar, orain bezala, sakearen erantzuna kaskarra bala. Sakea, laburra. Eta falta zuzenian saketik, kintzia berriz Valentziarran alde. Saketikan jarraituko dute Belgikarrak, eta ia 50 eta 15 Valentziarrak aurretik, joko egiteko aukera dezentekin, ia bagaidean 3. hau altxatzeko. Binako berdinketa daukagu. Eta horra, Belgikarrak sakerako prest. 40 eta 15 kintzei dagokionez, sake luzea, erantzuna Valentziarrena, eta ondo gelditu dute. Belgikarrek aurreneko arraia markatu ditekor, 40 zijoazten ez Valentziarrak, zuzenian arraia pasa izango du. Kasu honetan sakera Valentziarrak eta errestora Belgikarrak. Eta geroz eta jende gehiago, Sagueseko. Pixkanaka jendia bildu duk eta itxura polita zakak, Saguesko plaza hone, bai. Eta ipatu dugun bezala lehen, leku paregabea jokatzeko, jada haizea joan da ere. Egualdi ere ona, eta inguru oso polita. Egia esan gure hemen esitago den tokiti dakaun bista paregabia du. Kursala, Urgul, Zurriola, Hondartza, dena, eta ez bote luzeko txapelketa hau. Bigarren finalerdia, Valentziarrek atera dute sakea. Erantzun bikaina, luzea, Belgikarrek. Honek ere airez erantzun. Airez jokalari gazteak, eta Valentziarrek oso ondo gelditu izan dute Belgikarrak. Arraia hori defendatu, eta Belgikarrek ongi defendatu dutenez arraia. 30 puntu lortu dituzte Belgikarrek, 40 daramatzate aldiz Valentziarrek. Valentziarrek pelota jetxin ditek marrara, eta marran kasu honetan ondo moldatu ditu Belgikarra pelota egiatzeko.
Oindikane alare Valentziarrak aurretik dituk, 40 eta 30. Ia beste sakia. Sake luzea, erantzuna, ona, eta arraia polita dute defendatzeko. Belgikarrak. 40 dijoaztenez, arraia bakarrakin, arraia pasa. Kasu honetan, Belgikarrak guain sakatzea. Zelaiaren bigarren erdiko eren bat gehiago dute defendatzeko Belgikarrek. Arraia nahiko polita. Ikusiko dugu, ea Sakez nola erantzuten duten. Horra Belgikarra hitz egiten. Sakerako prest. Taktika adostu dute, Sake luzea. Erantzun Valentziarrak, bai, erantzun txukuna. Txapeldunak ere zuzenean kanpora. Eta kostata, hirugarren jokua lortu dute Valentziarrek. Bai. Partiontan ikuste dugu bi taldiak lan gehiago iteutela, kintziak eta jokuak ere atetzeko. Talde kompletuagoak dila emateu, boleaz eta finago moldatzen dituk. Eta pelotaka gehioko kintziak ikusten, aigatxuk, ezta? 3 eta 2, aurreti Valentziarrak, oreka handiko partidua eta akortu 8 jokuta jokatzen dela. Oan berriz utxetikan, Valentziarrak errestuan eta sakian Belgikarrak. Sakatzeko prest Belgikarrak eta 6. jokoa hasiera emango jogu. Belgikarrek sakearekin jarraitzen dute. Sake luzea eta jokalari gazteak ongi erantzun boleaz. Botearen ondoren erantzun. Zuzenean kanpora, lehenengo kintzea. Valentziarrek eraman dute. Valentziarren kintzea. 15 eta huts kintzei dagokionez eta 3 eta 2 jokuei dagokionez. Benetan partida ikusgarria ikusten ari garena eta kontutan izan hemen irabazten duenak jarraian finala jokatuko duela. Fisikoki ere gaztu handiagoa dute partida hontakoek. Biharroa da eragina izan lezake horre, baina bueno, hoi ikusko. Eta benetan arraia ona lortu dute. Aurreneko arraia barkatu oso txukuna lortu ditek. Boleaz oso ongi moldatzen ari dituk. Gaztia, jokalari gaztia deitu diogun hoi. Eta fina ditu Valentziarrak pixkanaka. Eta aipatzari ginen bezala nekea ere gero agian erabaki horra izan ere holandarrek ez dute nolabaiteko esfortzu handirik izan. Ez, partidu lasaiagoa jondu, baina bueno, zerbaitetako dituzte ez, 2 jokalari gehiago aldaketak ina alizateko ere. Eta orain kintzea. Bai, kintzia Valentziarren alde, Pierre indulako edo doble Belgikarrak. Ez? Hogeita hamar eta eta geho hankian. Epaileak garbi hartu dik erabakia, 30 eta esperantza Valentziarren alde. Eta jokuei dagokionez, 3 eta 2 aurretik dira Valentziarrak eta orain 30 eta huts joku honetan aurretik dira Valentziarrak. Leheneko arraia kokatuta bigarrengoa Sake luzea, erantzuna bikaina. Belgikarrek erantzun, oso ondo jarri dute barruan, honek ere erantzun, eta Bera jetxidik, berriz pelota, eta biharren biharren arraia kasu enten, aurrenekoa du? Ez, bigarren arraia jokatzen ari dituan, markatu arraia? Ez, bigarren arraia orain kokatu dute. Epaileak zenbakia ipini du eta orain postea jarriko du. Baina beste epaileak lehenengo makinean jarri du jada arraia jokatzeko prest. Bigarren arraia erabaki da orain. 30 eta huts aurretik dira joku honetan Valentziarrak. Sakea dute. Arraia bat, hasiera batian txukun xamarra defenditzeko.
Eta ikusiko dugu. Esan dugun bezala goiz guztian, defenditzeko hasiera batean txukuna, baino defendatu egin behar. Sakea egingo dute, Valentziarrek, eta bigarrengo arraiatik lehenengora 15 metroko aldea izango dute, gutxi bera. Da hori, defendatu beharko dute gero. Lehenengoa, zelai erditikan 3 metrotara dagoen arraia. Sakea altua, luze altua. xamarra, eta Zuzenean, errestua zuzenin kanpora. kanpoa, beraz, 15 Valentziarrantzako. 40 huts. espeantza. 40 eta hutseko jokoa daukagu orain, eta bigarren arraia Belgikarrek aldeko dutea, lehen aipatu bezala 15 metroko diferentzia aurreko arraiarekiko, eta orain 3 eta 2 jokuetan nagusi Valentziarrak, eta sakean egin dute. Erantzun, hola! Botearen ondoren erantzun Valentziar gazteak, zuzenean kanpora, 15a. Aurreneko orain 15 joku hontan Belgikarrantzako. 40 eta 15, A la meua bolsa. aurretik dira A la meua bolsa. Belgikarrak, ves tu, a la meua furgon, a la Valentziarra furgon, a la barkatu, bolsa. eta Valentziarrak orain kamaratik kanpora joaten ikusi dugu, eskua lokatzen. Ez, eskua lehortzea jondu nik uste ondar pixkatekin Sakia egiteko ez dakit. Biharroa. Buen ikusiko dugu. 40 eta 15 honetan. 3 eta 2 jokuei dagokionez, 40 eta 15 lehenengo arraia kokatuko dugu orain. Horra sakera, sake luzea, barruan, erantzun Belgikarrak, botearen ondoren erantzun Valentziar gazteak, kanpora zuzenean, eta 15a. Kanpoa, eta beste 15 Belgikarrantzako. 40 eta 30. Bai. 40 eta 30 aurretik oraindik Valentziarra, baino abantaila geroz eta laburragoa. Ea sakea egiten duen Valentziarrak, 3 eta 2 jokuetan aurretik doazti gogoratu Valentziarrak, eta 40 eta 30 aurretik joku honetan, sake luzea barruan erantzuna, eta hortxe arraia. Bai. Bueno, arraia defenditu bateken arraia bat, hasiera batean, 40 zigoaztenez Valentziarrak arraia bakarrakin arraia pasa, sakera guain Belgikarrak eta errestoa Valentziarrak. Eta ikusentzulei ere gogorarazi, pilota ikutu arren, pilota gelditu egin behar dela. Ez bada kolpatzen pilota, gelditu egin behar dela, eta horren bestez, Valentziar gazteak pilota ikutu badu ere, gelditu, 3 metro atzerago gelditu dutela, eta horren bestez arraia hor kokatu dela. Ez lehenengoak ikutu duen tokian. Gelditutako tokia. Eta horren bestez, hemen bisitasun hori gakoa dela, ez? Izan ere pilota ikutu arren, pilotaren bila joan eta gelditu. Sakea, erantzuna Valentziar gazteak, kanpora, 40 berdinketa, eta bai, gori jantziok joku hau. Bi taldetako eozinek aiaman lezake. arraia kendu dute, Belgikarrek lortu baitute tanto hori, eta orain tanto egiten duenak, 15 lortzen duenak, lortzen duela joku hau. Belgikarrek berdindu egingo lukete 3, eta Valentziarrek 4 eta 2 iaz egingo luketela markagailuan. Sake ikaragarri luzia, eta utxa indi Valentziarrak. Orduan, jokua kasu hontan Belgikarrantzako. Boleaz oso fin moldatzeukela aigatuk esaten, baino kasu hontan kale indik eta 15 eta jokua Belgikarrantzako. 3 berdin, partido oso orekatua ziak.
sakea, Oidek. Eta partido oso orekatua ziek. Ia ba, ez da egit, ez dakit zenen alde ingo Orekatua, okeik. berdindua, luzea, dena Bai, dauka bai. partida honek. Aurrekoak ez bezala. Ba ez dakit, noren alde egingo nuken, Belgikarrak zendo ikusten ditut, Valentziarrak ere, baina Ni nik, garriskatzekotan Valentziaren alde ingo nikek. nik orduan Belgikarren alde. Ikusiko digu orduan. Sakea, luzea, eta erantzuna oso ona. Belgikarrek ondo lortu dute defendatzea, marra hori, arraia hori, eta nahiko arraia txukuna lortu dute ere Valentziarrek ikusita jokoa nola zijoan. Bai, aurreko arraia markatuta, biharren saki egiteko pres, Belgikarra. Irunako Hemen berdinketa, 8 jokurako partida dela, eta utxean daukagula 15 hauetan. Erantzuna Valentziarrak, erantzun Belgikarrak, eta pilota hortxe gelditu duela, arraia bikaina Belgikarrentzat. Bi 15 hauetan ikerri txukun moldatu duduk Belgikako biseradun jokalaria. Eta bi arraia zero batian txukuna lortu izkitek. Ia zertainoko gai dituken oik defenditzeko. Esaten ari garena, arraiak lortzea ongi dago, aldeko arraiak kokatzea ere laguntzen duela, baino gero defendatu egin behar direla, eta naiz eta metro gutxiko gunea lortu. Bai, gero jokatu inber dituk eta ia ikusi inber zenek ateatzizkiken. Berriz Valentziarra prest. Golpe txar batek pilota kanpora bota eta 15 beste alde jartzen duelako. Valentziarren sakea ikusiko dugu jarraian. Hor ari dira hizketan. Belgikarra jokoa pixkat luzatu nahian. Aurrera ekartzen ari dira jokalariak. Arraiatik aurrerago, sake luzea, erantzuna Aregabia erantzuna. jokalari gazteak ongi ipini barruan pilota, berriz ere Belgikarrak. Oso ondo, haze tanto ikusten ari garena. Jokalari gazteak, zuzenean kanpora. Eta lehenengo Gaur goizeko tanto luzena igual izan du ekonoko hau. luzena ez dakit, baino bikainena behintzat bai, izan ere pilotakada luzeak ikusi ditugu. Bai, 8 pelotakada on jo dituzte. Eta azkenean Belgikarrak nagusitu dira 15 hortan. Eta jada Belgikarrek irauli dute markagailua, berdinketa jokuei dagokienez, Irunako berdinketa eta 15 dagokienez, utz eta 15 aurretik dira. Sakea egiten Valentziarra berriz ere bigarren arraia aldez, Belgikarren oso aldeko dagoena. Kale indik Belgikarrak, azpimarratu dugun gauza, eta azkenean Valentziarrak esan ezagun gutxina espero lehiken arraia altxa itekela, ben alde. 15 berdin, partido oso borrokatu daikoa, luzia, ia ba, ze bilakera dun. Irunako berdinketa eta 15 dagokionez 15nako berdinketa daukagu. Valentziarrak sakea dute eta orain bi arraia kokatuko ditugula zelaian, gero 15ak jokatu ahal izateko. Horra, sakea Valentziarrena. Luze, barroan, kanpoa zirudien, baino Sartu induk azkeneko momentuan azpi-azpitik, eta bueno, nahiko arraia txukuna lortu ditu, nik uste kasu honetan Valentziarrek. Bai. Baino, aipatu bezala, gero jokatu eta defendatu egin behar dela. Bigarren arraia kokatuko dugu jarraian, une batetik bestera, ekingo diogu sake horrei Valentziarrak. Luze kolpatu ere pilota, errestoa bikaina, Valentziar gazteak ere ongi, eta hor, arraia ere polita. Bai, oso ondo geisten dik pelotari honek pelota bera,
arrastan botzik eta aurkaria gehatzeko aukerik gabe usteik askotan. Aurkari asko pasatzizki pelotazo horrekin. Bi arraia nahiko txukunak, hasiera batian Valentziarrentzat, baina ikusi egin behar. Orain Belgikarrak sakea izango dute, Valentziarrek bi arraia polit horiek defendatu beharko dituzte. Eta Belgikarren sakearekin ikusiko dugu orain zertako gai diren Valentziarrak. Horatu Irunako markagailua dugula eta 15 dagokionez 15nako berdinketa. Ia ba, nola defenditzizkiteken arraia hauek. Ongi erantzun Valentziarrek. Lehenengo 15a eurentzat. 30 eta 15 aurretik Valentziarrak. Bai, biharnare ia, ateatzen txeken, ala izan ezkio 50 jarriko liake, eta ikusiko du. Partidua, behin da erriz esaten nahi gatuk, orekatu haziak guztiz. Ez da bietako inor gailentzen, eta abantaila txikiren bat lortuz gero, gakoa dela gero. Izan ere, markagailu ez du honetan, edozein akats. Zori janeontiuk Belgikarrak arraia hoi marran aurretik gelditzeko, ez ditu gai izan, alare eta Valentziarrantzako beste 15 bat. Sakiak 15, Belgikarrak eta 40 Valentziarrak. Iziko dugu orain, Belgikarren sakearekin zer lortzen duten. Eta Valentziarrak hor dejando caer esaten den bezala, hori ez ote den akatsa. Ez dakit. Beste sake bat. Sakea erantzuna ere Belgikarrena, eta horra arraia, eta 40 tanto dituztenez, arraia aldaketa, eta esaten duguna, Belgikarrek berez metro gutxiago defenditzeko. Bai, ikusko dugu, aurreko kasuan galdu inditek, arraia hon bat, oain atea berrazakatek, bestela laugarren jokua Valentziarrantzako. Iripen guziak azkenean oso luze jungo eukela gaurko euna, Mozkio ordu batare pasia dituk, biharren finalerdia jokatzen, jo finalare jokatu errazakau, eta bueno, bintzat jendia gozatzen nahi dekela emateik, eta ia txapelketa bukaera hon bat ikuste diun. Ordu batak eta laurden joak ditugu da, eta bigarren finalerdian Irunako berdinketarekin, 40 eta 15 Valentziarrak aurretik ditugu, sakea Valentziarrena luze. Oso luze. Luze egi. Eta kasu hontan falta duk. 15a Belgikarrentzat. Aurreneko ikusi du gaur hoi, sakia pasa indik, fondoko arrastua eta talde aurkari jatzeko 15a. Indartxugi Valentziarrak hor. Eta 40 eta 30 Valentziarrak aurretik dituk. Baina berriz ere Belgikarra markagailua ez dutzen. Bai, pixkanaka inguratu inditu. Valentziarren sake egingo du orain. Orain askoz ere laburragoa, baina maltzurragoa ere, botearen ostean erantzuna. Valentziar gazteak erantzun, Belgikarrek. Eta arraia benetan bikaina. Arraia bikaina dute. Belgikarrentzat, bai. Irauli ingoteitek jokua bazkenian, arraia bintzat oso ona, gero alde ateatzeko, eta ia, ikusiko dugu. Sakatzeko presto zeok. Zelai erditikan, 20 metro arago. Bai, baleike. Hasieratian lan nekezak izango dituzte Valentziarrak arraia hau iraulitzeko. Orain berriz haizea, hemen, Sagueseko esplanada honetan, ikusiko dugu.
zer nolako eragina daukan jokoan. Belgikarra sakerako prest, sake luzea. Baina erantzuna Valentziaren aldetik ez du nahikoa. Berrogeina berdin. Berdinketa. Eta berrize sakian Belgikarrak. Hortzuterre sakea. Belgikarren sakea, luzea hau ere. Altura hondi gabeko sakia, erresto txukuna. Eta arraia. Dipareko zona hortan. Eta ikusiko dugu. Puntu klabia du guztiz honako hau. Erabaki horra. Bai, laugarren jokoa zenek hartuko. Hemen Belgikarrek irabaziz gero, psikologikoki kolpe handia Valentziarrentzat. Izan ere, nahiko eskura izan dute. Bai, aurretik ituan joku hortan, 55 okerrezpaldiman hauk, eta azkenian pixkanaka buelta hartuziek Belgikarrak. Eta, bueno, ikusiko dugu, puntu garrantzitsua, partiduan bilakera idaukionez, aurria jokutan zenek hartuko, ezta? Ia ba. Eta hemen ere, Jon Redondo ikusten dugu, Euskal Jaurlaritzako kirol politikaria, pertsonai importanteak ere, hemen, bote luzeko partia ikusten. Erantzuna, zuzenean kanpora eta Valentziarrek sortez lortu dute. Nik uste sakia behare igual kanpoa jongo zela, baina bueno, Belgikarrak bolea sartzia erabakidik, kaskarra ateziok bolea eta kanpoa jondu zuzenin pelota. Ondorioz, Valentziarran laugarren jokua, 4-3 aurretik. Baina bueno, etzeok alde handi bi taldin artian, eta abantailak ez dituk handiak. Ikusiko dugu. Eta berriz ere ikusten dugu hauts pixkat hartzen, ez? Bai, nik uste esko sekatzeko ingoik, etzak. Baina sekatzeko elastikoan edo lurzoruan bertan egin daiteke. Nik uste hor hauts pixkat hartu nahi izan duela, eskuan talko moduan... Etzak. Baliteke. Behintzat, arraroa bada. Eta alba dugu gure Xabi teknikariaren bitartez gariri esan, urrengoan, Valentziarra etortzen denean, belarretara, zuei ikusentzulei erakusteko kamara kardezan, irudi hori, eta guztiok ikusteko. Ze kuriosoa bada. Sakea, arrastoa, eta, bueno, nahiko... Bolea txukuna, Belgikarren aldetik, eta nahiko arraia ona lortu ditek berrize. Gogoratu, 4-3 jokuetan Valentziarrak aurretik. Utxeko berdinketa daukagula joku honetan. Dagoeneko 8. ekin diogu. Lehen 9 jokuekin nahikoa izan dugu irabazteko, baina oraingo honetan 8. Eta 4-3. Zake altura handikoa, erantzuna ona. Eta nahiko jarraian dituzte bi arraiak. Altura beretsuan bi arraiak. Eta ikusiko dugu, Belgikarrak indartzen nahi diala iruditzen nahi zait. Boleaz eta fuerte seitzen jeg, eta aldiz Valentziarrak pixkoat ahuldu intiukela iruditzen zaiak, etzakit. Oandik goizia marduk, hola izketan nahitzeko, baina ikusiko dugu. Bi arraiaok ia zenek ateatzizkiken. Nik uste Belgikarrak erregularragoak direla eta Valentziarrak altibajo gehiago dituztela eta bueno, tantoa lortzen dute, jokoa lortzen dute, urrengo hasieran kaskarra egiten dute, arraia nahiko txarran lortzen dituzte, baina gero akats batek badakigu hemen nahiko erabakiorrak izaten direla.
Erantzuna Valentziarrarena zuzenean kanpora. Ez da, utxa gehiago ikende hasi dituk. Valentziarrak, sakiak lehen bezain ongire biharroa da ez dituzte erantzuten. Eta hortik nik uste Belgikarrak pixkoat behintzat gehiago dituk partiduko momentu hontan behintzat. Eta epaileak ere apur bat jokoz kanpo harrapatu du hor. Epailea izan ere lehenengo arraian zuen oraindik makila eta bigarrengoan kokatu beharko luke. Sake alturaduna. Zuzenean kanpora eta Valentziarrantzako 15a. aipatu bezala 15a naiz eta arraia nahiko aldeko izan, olako akatsu batek 15a bestaldean kokatzen du. 15 berdin. Amabosnako berdinketa eta 4 eta 3 jokuetan daukagu markagailua. Amabosnako berdinketa partida luzea, benetan luzea, sakea, erantzuna nahiko kaskarra eta arraia kokatu du hor Belgikarrak. Bai, berriz aipatu izan duen bezala, ez? Zona kritiko edo arraia askoko zona hortan, bai, ohiko toki hortan, beste arraia bat. Eta berriz sakera Belgikarrak. Sakia ia, nahiko luze ditu sakatzen Belgikarrak. Bi taldeak eta lehen ikusi dugu akatsa jarraian zuzenean. Resultan oso sake altua eta luzia. Erantzuna eta arraia polita oraingo honetan Belgikarrentzat. Belgikarrak pixkonaka indartzen ditu ben jokuan. Valentziarrak ere hasierako zuoi pixkoa itzali ziotek eta etzakit da. Nik apustu leheno Valentziarren aldendi, baino Belgikarran koloria ezoteiken hartzen nahi partiduak. Bi arraia, berriz arraia pasa, kasu honetan Valentziarra jongotuk sakera eta errestora berriz Belgikarrak. Nolabateko utsarte bat hartu ditek, jokalaiak, trago bat urai, arnaz pixko bat hartu eta berriz sakatzeko prest Valentziarrak. Zan ere ordu batak eta 25 partida luze doa. Bai, luze eta atxedena behar dute, jokalariek ere kontuan izan ere, Valentziarrek bi aldaketa dituztela, oraindik ez dituztela baliatu aldaketak, eta Belgikarrek 5 jokalari aurkeztu dituztela partidan, beraz, ez dute inolako aldaketarik egiteko aukerarik. Valentziarren sakea, eta hor ere, uxo bat sartu da zelaian. Ia ba, arraia hauek zenen alde ateatzen duken. Ikusiko du, jokuan erabaki horrak izan lehizke. Erantzuna, txapeldunak ona, gazteak ere ongi, baino metro erdi kanpora, eta horren bestez lehenengo 15 hori, arraia honetako lehenengo 15 hori, Belgikarrentzat. Utsa desente hasi, utsa gehiago iten nahi duk oain, Valentziarrak, eta hortikan Belgikarran aurrera pausoi jokuan nik uste bintzat. Beste sake bat iteko prest, Valentziarrak, eta ia ba, arraia bateako balute Belgikarrak, 40. 40. Jarriko liake ikusi behar. 4 eta 3 jokoei dagokienez, 15 eta 30, sake luzea, zuzenean kanpora, eta aipatu bezala, 15 eta 40. 15 eta 40, Belgikarrak aldeko hasiera batean joku hau bateatzeko ikusiko dugu. Lau eta 3 jokuetan, eta Valentziarrek orain arraia ea non kokatzen duten, Belgikarrek aldeko baitute joku hau lortzeko aukera. 4 eta 3 markagailuan, 8 jokotarako partida dela
kontuan izan. 4 eta 3, 15 eta 40, arraia bat jokatu eta aldaketa egingo dute. 40 tantu dijoaztilako, Belgikarrak sakea luzea, benetan ona eta honek ere ikusi dugu erantzuna, botea bera eta zuzenean kanpora. Bai, zuzenean arraia bilatzen txek. Arraia, ala gero kintzia jokatu alizateko. Eta ez dakit, txapelduna min ez ote duen hartu, Ez dakit, ikusiko du. Kolpe txarra. Bueno, hasiera batian Ez dakit, hor medikoa ez, baino delegatuarekin ari zen izketan, takua mugitu ote zaion. Bueno, Belgia, hasiera batian Valentziarrek defenditu biharreko arraia bat zakatek. Belgikarra sake oma baliatu dezakete ala ere ben alde jokua atetzeko. Baina ikusi dugu Belgikarrak ere nahiko seguritate handiarekin jokatzen dutela. Ez dute akatsik egin nahi eta erregurra. eta zuzenean arraia. Eta orain ikusiko dugu. Sakea. Sakia oso Altura altu eta handikoa. luze eta kanpoa zuzenean kanpora. zuzenin. Beraz, Sakiak 30 30 eta eta erreferak 40. Oso barkatu, komunikazioa garrantzitsua da, izan ere jokalari gaztea goruntzari zen begira, pilota jarraituz. Eta adira zintziote, falta izango bala. Azkenean zuk zelaiko orientazio hori ez daukazu, galdu duzu, eta esan diote kanpora doa, utzi du, eta horrere konfiantza gakoa da, sakea altura gutxixiago, eta maltzurra barruan sartu da, eta arraia kokatu dute, 30 eta 40 aldaketa egingo dute. Jokalari Belgikarra bihar konfiatu indu pixkoat, kasu hortan. Kanpora joango dute zen. Bai, pelota utzi indik, eta azken botia barruan indik, eta arraia 40 dijustenez Belgikarrak berriz arraia pasa, eta guain Valentziarrak sakera. Gakoa izan leikeen beste 15 baten aurrian gaudek, berriz Izan ere, arraia hau defendatuz gero Valentziarrek, 40nako berdinketa eta arraia kokatzeko sakia aldeko. Hori garrantzitsua da, eta gero 4 eta 3 zoaz. Zuk lortuz gero joko hau, 5 eta 3, 2 puntuko aldea 3-ren faltan garrantzitsua izan liteke. Baina lehenik arraia hau defendatu egin behar. Valentziarraren sakea, luze, altura handiekin erantzun ongi oso Belgikarrak erantzuna. eta jokoa Belgikarrentzat. Bai, erantzun bolea oso indartsua eta luzia Valentziarran aurreneko defentsa lerruei pasa indik eta biharrena ez du gai izan inolaz pelota bueltatzeko. Eta Launa, markagailuan. ez zirudien pilota zaila. Bueno, erantzuteko. indartsu zetorren pelota, eta etzakit. Kanpotik dena errazago ikusten dela. Oidek, beti pasatzen du. Kontu, Launa, markagailuan, horreka ikearria berriz markagailuan, jokuan ere bai, eta ikusiko deu, ze bilaka eradun partidu honek. Zaila asmatzen zenen aldein. Epaileak ere bisitasuna eman nahian jokoari. Izan ere, jada, ordu bat erdiak gainean ditugu eta gero beste partida bat jokatzeko daukagu. Luzeziak asuntua, jendia honozkeo gozotzen ere hasi izango duk, eta pazientzia hortzen, bai. Lehen itxura polita zuen zelaiak jada jendeaz bilduztu da. Geroz eta jende gutxiago. Tamalez. Bueno, bazkal orduare baduk, talde batea. Horregatik. Jau, kulergarri. Bai, horregatik, baina leheno zuen itxura politarekin, orain horrela ikustea. Sakia kasu honetan Valentziarrak azpigotik, oso ongi moldatutuk Belgikarrak. Ondo erantzun, Belgikarrak. Luze, Valentziarrak, Belgikarrak
Ipini eta bigarren botean. Bigarrenean eman ziok, motel txamarribili du kanketatik, eta Arraia polita. paregabia Belgikarrak. Konfiantza, Bai, azkeneko jokuan bilakaera jarraitasuna dula esango nuke joku hontan ere. Belgikarrak indartsugo ikustezkit pelotakadatan, elkarrekin konfiantza handia gukin, etzakit da, kolore hori jaik, kolore hori jaik. Valentziarrak ere elkarrin mokoka zirela dirudi, eta hori da beharrez duena orain talde Valentziarrak, elkarren aurka jotzea. Segin behar ditek aldala, eta ia ba. Sake altura gutxikoa, baino botean erantzuna oso ona, eta bueno, lehenengo lerroko akatsak zuzendu du, bigarren lerrokoak, eta bueno. Kuriosoa duk, Belgikarrak nola joten juken arraia puntura zentimetro batzuk irazi nahian, bi jokalari joten juk korrika batian, epailia pixka nahastu nahian edo. Lagundu nahian, baino lagundu baino nahastu nahasteko helburuarekin. Bai. Eta bi arraia pasa, usna joku hontan, eta ikusiko di, aurreneko arraia Belgikarren aldekoa izan berluke, aurreneko arraiak, eta... betikoa. Jokatu inbiar, roide, jokatu. Sakean kale egin ezkero, Valentziarren kintzea. Baina ikusiko dugu, sakatzeko prestuzioak berriz Belgikarra hemen heldu duk. Sakea egiteko prest, jokalari Belgikarra, sakean luze, altua eta luzea, erantzuna ona, paregabia, berriz ere, erantzuna ona, eta tantoa. Bai, gertu izan ditu Valentziarrak pelota marraz aurretik gehatzeko.